Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi eta ongi etorri Bigarren Kafera. Gaur gauza ederrei eskaini nahi diegu irratsaioa. Izan ere, gaurko egunez jaio zen Stendhal, jaiotzako izen deiturez Henry Bale, 19. mendeko frantziar idazlea. Errealismo deituriko estiloaren aitzindari eta ikurretako bat izan zen, eta berari zor diogu Stendhal sindromea kontzeptua. Stendhal sindromea gizaki bat oso ederra den zerbaiten aurrean dagoen unean sentitzen duen ondoeza da. Bihotz erritmoaren areagotzea, bertigoa, nahasme mentala eta eldarnioak ere sor ditzakeen gaixotasun psikosomatikoa. Mintzo zinen harrapa ezinaz, ordean ostatu horietan iluna barretan. Antza denez, Stendhal idazleak deskribatu zuen fenomeno hau lehen aldiz. Idazle honek 1817an Italiako Florentzia hiriko Santa Croce basilikan bisitan zegoela, fenomeno honen deskribapen zehatza egin zuen. Hau idatzi zuen. Arte ederrak eta sentipen gartsuek eskaini ohi dituzten zirrara zerutiarrak topatzen diren hunkipen puntu horretara iritsi nintzen. Santa Crocetik ateratzen ari nintzela, bihotzak taupadak ematen zizkidan. Bizia nigan agortua zegoen erortzeko beldurrez nenbilen. Eta ordutik zerbait ederra ikusi eta zur eta lur geratzen garenean, Stendhal sindromea jasan dugula esan ohi dugu. What Rothko did looks like it was painted by a 2-year-old kid. Hot air! Hot air! Ignorance is bliss, yeah, well I'm not pleased that she spreads your opinion like a wretched disease. Hot air! Hot air! Did you see that photo? Eta ba al dago musika baino ederragorik? 1976ko urtarrilaren 23an euskal musikaren jaialdi arrakastatsu bat egin zuten Donostiako Victoria Eugenia antzokian. Frankismo garai bete-betean ospatu zuten Jarrai antzerki taldeak antolatuta eta sarrera guzti guztiak saldu ziren. Aurkezpen lanak Jarrai antzerki taldeko Ramon Saizarbitoriak eta Trio Kemeneko Marian Arregik egin zituzten eta hau izan omen zen bota zuten esaldietako bat. Gazteok izan zaitezte jeje edo nahi dezutena, baina lehenen eta beti euskaldunak. Jaialdi ederra benetan bai, Benito Lertxundi, Kemen Hirukotea Filarmonikarekin, Mikel Laboa, Lourdes Iriondo, Zuaznabar anaiak txalapartarekin, Arantxa Gurmendi orkestrinarekin. Arazoa orain, Salako leihora, iparra ala hegua, denez jakitera, iparra balin bada, goraintzi salari, ene gorpitzaren xerka, jindadila sarri, iparra balin bada. Zeresan handia eman zuen jaialdiak eta euskal kantagintza berriaren abiapuntutzat hartzen da. Hurrengo asteko zeruko argian garaipen handia izan du gure hizkuntzak irakur zitekeen jaialdiaren inguruan. Bada paradoxikoa bestalde, gaurko egunez, 2008garren urtean Alaskan eyak hizkuntzaren azken hiztuna hil zen, Mary Smith Jones 93 urterekin zendu zen hizkuntza desagertu araziz. Baina, kontatuko dizuedan hau bai ederra. 2010eko ekainean, Anxogak Daily Newsek Guillaume Ledoux unibertsitateko ikasle frantsesari buruzko artikulu bat argitaratu zuen. Antza denez, Ledoux 12 urte zituenetik eyak ikasten aritu zen bere kasa. Hau umeentzako abesti bat da eyak hizkuntzan. Hurrengo efemeridea ez dakit Stendhal sindromea den, baina fenomeno bitxi bat behintzat, bada 1944ko urtarrilaren 23an, hau da, gaurko egunez, Ernest Hemingway idazleak hegazkin istripu bat izan zuen eta kalterik gabe atera zen. Hori ez da hain harritzekoa. Bitxiagoa da jakitea aurreko egunean urtarrilaren 22an beste hegazkin istripu bat izan zuela eta orduan ere zauririk gabe irten zela. Hori da zortea hori. Hemingway Ugandako Murchison ur jauzien gainetik hegan egiten ari zen. Bere emazte Mary Welsh kazetari eta idazlearekin batera hegazkinak zutabe elektriko baten kontra talka egin eta larrialdiko lurreratzea egin behar izan zuenean. Idazleak kolpe handia hartu zuen buruan eta emazteak saihetsak hautsi zituen. Istripuaren ondoren, beste airerontzi batek osasun zentro batera eraman zitzala eskatu zuten. Hurrengo egunean hegazkin horretan zeudela, lehertu egin zen hegazkina aireratu aurretik. Sugarretatik ihes egitea lortu zuen leihoetako bat hautsiz, baina oraingoan zauriak handiagoak izan ziren. Komunikabideek hiltzat jo zuten eta bere ibilbideari buruzko obituarioak argitaratu zituzten. Hemingwayk aste batzuk behar izan zituen sendatzeko, baina ez zituen ondorio fisiko eta psikologikoak gainditu. Urte gutxitara hil zen Hemingway, 1971eko uztailean, bere buruaz beste egin ondoren, 61 urterekin, bere ehiza eskopetarekin. Bere hirugarren saiakera zen urtebete baino gutxiagoan. Baina Stendhal sindromeaz ari ginen eta beraz musikari batekin amaitu nahi dut. Gaurko egunez jaio zen Luis Alberto Spinetta argentinar rock musikagile, abeslari, gitarrista eta poeta. Hego Amerikako rockean eragin handiena izan duen musikarietako bat. Charly Garciarekin batera Argentinako rockaren aitatzat hartzen da. Almendra, Pescado Rabioso, Invisible, Spinetta Jade eta Spinetta y los Socios del Desierto taldeetako liderra izan zen. 72 urte zituela hil zen biriketako minbiziak jota. Eta bere omenez, gaur Argentinan musikaren egun nazionala ospatzen dute. Beraz, guk ere ospatuko dugu. Corazón, yo llego igual. Todo siempre se podrá elegir. No me escribas la pared. Solo quiero estar entre tu piel. Y si acaso no brillara el sol. Baina entzuleok musikaz haratagoko kontuak prestatu ditugu zuekin elkarbanatzeko. Jakina, zuei gustatzen al zaizue inprobisatzea? Asko, gehiegi. Bai? Bizitzan edo beste leku batzuetan ere bai? Bizitzan asko, oholtzan ere musikan pixka bat. Bai? Bueno, ba gaur kafe hutsa hartuko dugu inprobisaketak oso ondo ezagutzen dituen Egoitz Aizpururekin. Eta Develop dantza lehiaketari buruz ariko gara. Lehiaketaren helburua da dantza klasikoko gazte talentudunak, hau da 10 eta 19 urte bitartekoak aurkitzea eta haien ibilbidea sustatzea. Ah, eta astebururako arte eszenikoen planen zerrenda ere osatuko dugu, eh? Eta Iker Iriarte dator hautsak arrotzera beti bezala. Entzuleok, ba dena prest gure estendalazo partikularrerako. Urtarrilak 23 ditu eta ostirala da. Ongi etorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Oihana Maritorena be, egunon. Egunon, egunon. Eta zuekin Goiuri Ezeiza-Arandia, egunon. Egunon. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1113garrena du. Goizak 10:16 ia 17. Urtarrilak 23 eta gu 3, hurrengo bi orduetan zuekin. Bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, Naiz Irratian zarete, bigarren kafean. Ba, guri estendalazoak gustatzen zaizkigu eta baita edertasuna ere, baina tira, irratsaio hau leku seguru bat izatea ere gauza ederra da, eta Iker Lauroaren kantu honekin abiatuko dugu gaurkoa. Leku seguru bat, bosgarren solairutik, oraindik nahiko aletu ez dugun disko honetatik, entzuleok, joango gara, berreskuratzen, bueno, ba, duela hilabete pare bat Ikerrek kaleratu zuen disko hau, bai, kantu batzuk entzun ditugu, baina tira, laster Iker Lauroba ere gurekin elkarrizketa akustikoetan izatea nahiko genuke, eta izango da, tope dabil gizona, estresatuta, baina zin egin digu tartetxoa egingo duela laster gurean, disko tzar hau aurkezteko. Eta polemika dago gure txatean, entzuleok, goizeko 10:19 ditugun honetan, Gorkak dio egun on, nere maite duta asteburuko plan morroa gaur, UE Zinema jaialdia, bihar bertsoak Antzuolan eta igandean hauspoa eta tunela ikustera, gehi etxea garbitu, <laughs> etxea duenak etxea garbitu behar du Gorka. Iñigo ondo pasa Zaldibian eman eskuminak, eskerrik asko bai gaur esan ezinekin, Zaldibian izango gara, uste dut oraindik sarreratxo batzuk geratzen direla, eskuragarri, eta hemen Gorkak dio dantza un flojo igual. Eta Indiokerrek dio, ona dantza, azken momenturaino itxoiten. Ta derrepentin koreografia ederra. Ez nago ados zurekin, Gorka. Hoi da gauza ederra, ez? Bati iruditzen zaiola dantza ona izan dela, besteari ez, ez, dena subjektiboa dela. Eta orduan pentsatzen dugunean, ze gaizki egin dudan hau, ba, agian ez duzu gaizki egin, agian norbaiti iruditu zaio ondo egin duzula. A ber, nik gauza bat esan behar dut, are, subjektibotasun horrek badu espazio bat objektibotasunerako. Eta objektibotasun horretan datu batzuk. Bat, gure planoan Oihana ez genuen ikusten. <laughs> Beraz, galdu dugu gu hiruron artean hemen, dantzan, ba, benetan, hola, zilegitasunez egin dezakeen bakarra. Hori lehenengo puntua. Orain ikusten dugu Oihana gure planoan. Bale, bigarren kontua. Azkeneko pausoa Goiurik ez du egin. Lau pauso ditu gure koreografiak goizero. Goiurik laugarrena ez du egin. Eta zer gertatu zait? Ez dakit, amore eman duzu. Ui? Bai. Oso nekatuta nago. Beraz, ni eta Goiuri dantzan. Goiurik ez du dantza osatu. Hombre, Indioker, ni Gorkarekin bat nator. Gaurkoak ezin duela izan gure, dantza adierazpen eta nolabait maila gorenaren, ba, erakusle. Gauzak diren bezala. Emango beste hainbat bira. Oihana, biz, biz, bost. Bai. Zu bat ez zara biz, biz bostetaz? Ai, esan behar nun, hori iten zanean zein behar zan, Uste dut ezin zenuela Beste batek, besteak moztu arte bezala Uste dut ezin zenuela zuk hitz egin, Hori, ze nik esan dizut biz, biz, bost, nik zuri izena bost aldiz esan arte, ez? Ah, bira, hortaz ez nintzen gogoratzen nola Osea, norbait gogoratzen bada, bia, egoitzek sonatzen dio, ez, ez, gure gonbidatua begira zegoen, baina ez du, eh? Hiru aldiz. Zure Agian biz, biz, bost horren arabera, zenbaki horren arabera guk ez genuen biz, biz, bost Nik ere bosta ez nun gogoratzen. Bueno, nik bost esan, igual biz, biz, bost, esan. Ez, ez dakit, ez dakit. Guk biz, biz personal esaten. Hau, a ber, Indioker gure belaunaldikoa da, nik uste la, ez, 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 ez. Nik uste biz, biz bakarrik. Biz, biz personal da oso kristau eskola, gauza bat esango dizut. Ah, bale, hori ez naiz konturatu. Hasi naiz gauzak pagatzen. Wow, dio Gorkak. Egunon, por cierto, ole, ze ona, Oiana ongi etorri. Eskerrik asko. Ba maite duten tarteari egin behar diogu leku, eta maite duten tarte hori lekua egiteko, ba, Oihanari eskatu nioke abiatzeko, baina uste dut pixkate hankamotz datorla gaur maite dut giroan. Ez, esango dut, Ez baduzu? dut. Bai, esango dut. Zein da zure maite dut, Oihana? Begira, ari ginen Stendhal sindromeaz eta edertasuna duten gauzez edo pertsonez eta abar ez. Eta burura etorri zait gaur efemerideetan kontatu dugun zerbaitekin kontzertu bat aipatu dugu, Victoria Eugenian egin zen bat, eta Arantxa Gurmendi aipatu dugu bertan izan zela. Nik Arantxa Gurmendi ezagutu nuen, ba, Goenkalen lan egin nuenean bertan, eta gero Hasi Berriaken gure aktore zuzendarietako bat zen, eta berarekin harremana nuen, eta gaina Donostia, bueno, topo egiten genuen, eta jakina da, ba, berak, 2010etik Alzheimer gaixotasuna zeukala, eta bere senarra ikusten nuen bakoitzean Donostiatik paseatzen edo, beti sentitzen nuen, maitasun edo gustatzen zitzaidan gizon hau ikustea, ze zaintza izugarria egin zuen bere emaztearekiko, eta uste dut oso gauza ederra egin zuela, eta oso gauza ederrak transmititzen zituela. Eta ba, Antxoni nahi nion eskaini, ez dakit, etorri zait burura bera, eta edertasun hori, bera ikusten nuenean sentitzen nuen, ba, hor aipatzen ziren gauzak edo ez, bizikletaz gurutzatzen nuenean, ai, zerbait polita, sentitzen nuen, eta ba, zaintza egiten duen jende horri guztiari nere maite dut gaur. Eta zure maite dut Goiuri? Ba, begira, nik gaur nere maite duta eskaini nahi diot, gaur goizean Instagramen topatu dudan story bati, bueno, une bat izan da. Kontua da, guk hemen zerbait aipatu genuen pasaden denboraldian, It Ends With Us pelikulak, bueno, pelikula bat egin zutela eta aktoreak direla, Justin Baldoni eta Blake Lively, eta beraien artean gero, sekulakoa egon zela, eztabaida egon da, eta epaitegietan daude oraindik ere, ba, argitu gabe, ba, antza denez, zer gertatu zen, eta ze oso bertsio desberdinak dituzte, ez? Justinek eta Blake Livelyk. Orduan, ze gertatu da? Hemen, justizia estatu batuarra nik ez dakit oso ondo nolakoa den, nola funtzionatzen duen, baina, aste honetan, argitaratu dituzte Blake Livelyren eta, bueno, ez soilik beraren, baizik eta, pelikularen bueltan egon den jende guztiaren, emailak argitaratu egin dituzte. Benetan? Bai, ze antza denez, epaiketarako garrantzizkoak dira, ba, ea Sonyko presidenteak zer esaten duen aktore hauen inguruan, ea, hedabidek zer esan duten, distribuitzaileek, bueno, programatzaileek, dena, eta orduan email pribatu eta intimo guztiak, argitaratu egin dira. Batetik harrituta nauka horrek, agertu zitzaidan albistea eta hasi nintzen irakurtzen eta iruditu zitzaidan sekulako, intimitatearen aurkako <laughs> ez dakit, terrorismoa. Ze gauza batzuk agian, garrantzitsuak dira epaiketa honetarako, baina beste gauza asko niri iruditu zaizkit, ba, pues, ez dutela ezertan laguntzen, ez, epaiketa honetan, eta badela informazio pribatua eta guk ez genukela zertan irakurri. Baina, bueno, hau zen testuinguruan, jartzeko. Atera den email, horien artean, badago bat, bueno, ba, ez dakit Sonyko edo, bueno, zinemagintzako enpresa garrantzitsu bat eta Jamila Jamil aktorearen arteko email bat da. Jamila ezaguna da aktore izateaz gain, mugimendu feministan oso sartuta egon delako eta badelako Estatu Batuetako, ba, pertsona famatuen artean agian feminismoaz gehien hitz egiten duen aktore horietako bat, ez? Eta bere plataforma erabiltzen du asko horretarako. Eta antza denez, Jamila Jamil eztabaida honetan ez dago eztabaidako emakumearen alde, Blake Livelyren alde. Eta orduan ikusi dut nola jendea joan zaion arrapaladan Jamila Jamili esanez, zu ez al zinen feminista? Eta orduan, emakume kotiauak gaur azalpenak eman behar izan ditu, Instagram kontuaren bidez, esateko feminismoa mugimendu politiko bat dela, ze feminismoak ez duela esan nahi ahizpatasun itsua, eta feminismoak ez duela esan nahi, beste munduko beste emakume guztiak, ondo erortzen zaizkizula, <laughs> eta orduan berari beste emakume aktore bat gaizki, bueno, harreman ez badute harremanik edo harreman txarra balin badute, Horrek ez duela esan nahi ez zela feminista, eta gehitu du niri gaizki erortzen zaizkidan emakumeen alde ere borrokatuko dut nik. Hori ere, hori bada, feminismoa nik emakume guztien alde borrokatuko dut, baina ez du esan nahi itxu-itxuan lagunak izan behar garenik soilik emakume izateagatik. Eta iruditu zait hori azaldu behar izatea, hasteko, bueno, mezuak idatzi dizkioten guztiak iruditzen zaizkit, ba ez dakit, beraien bizitzan bi lerro baino gehiago irakurri ez dituztela, edo ez dutela ulertu nahi. Eta bueno, ba horixe ekarri nahi nuen gaur hona, ze ikusten dut jendea oso galduta dagoela, eta batzuetan ez dela soilik galduta dagoela, baizik eta galduta egon nahi duela, ze hobeto bizi dira horrela eta pribilegioei uko egin gabe, eta ba, hainbeste onura lortu dituen mugimendu bat lokazten. Eta orduan ekarri nahi nuen kontu hau hona, ze guztiz zilegi da Jamila Jamili Blake Lively gaizki erortzea, ez dakit, guztiz zilegi den bezala niri beste edozein emakume gaizki erortzea bezala, eta horrek ez du esan nahi feminista txartela kendu behar digutenik. Ba bai, hala da. Bide batez, Indiokerrek erantzun digu. Biz-biz esaten bakarrik. Hiru aldiz. Hori ez, nik hori. Eta biz-biz eta bestearen izena 5 aldiz. Hau ez dut ulertu. Biz-biz Oiana. Eta orduan 5 aldiz, ez dakit. Ah, hola. Gu behintzat horrela jolasten ginen. Ba. Ba, gauza bat, nik berriro nere, hemen, espazio personala aterako dut, eta da, altuen diskriminazioaren, espazioa, bai. Atzo zartako eder hartu nuen, nere soziedadean, afaria prestatu ostean, gauzak norbaitek inoiz pentsatu zituelako, gizaki guztiok metro eta 75 neurtuko bagenu bezala. Eta badakit badela privilegiotik hitz egitea, altua zarelako, diskriminazioa salatzea, entzuleo, baina barkaiazue, mundua batzutan ez dago eginda altuentzat, eta nik atzo hartu nuen Jesu Kriston zartakoa, oraindik buruko mina daukat, gure soziedadean, aire estraktorea, zuen inguruan dagoen estrakzio sistema hori, dagoelako ertz puntadun egurrezko batzuekin amaituta, metro eta 75, metro eta 78, metro eta laurogeiko altura izango du gehienez, eta nik oraindik daukat hemen garezurraren, alboan. Atzo iritsi nintzen etxera eta jarri nuen buf bat, eta bufaren barruan 5 izotz kozkor, paperean bilduta horrela gehiegi ez, Gero, ja, ohera joan nahi nuen, hegautan egoen, almohada bustita. Ja, izotza urtzen joan zen. Gaur jaiki naiz ibuprofenoa hartu eta kriston gaztako minarekin. Maite dut ez da daukat. Ez dago Juri? Atera dut munduko bibolin txikiena. Zure dramari musika jartzeko. Oh! Guk astea ondo bukatu behar genuen, eh? Bukatuko dugu, ondo? Oh, pepino. Opa! Ondo bukatuko dugu. Ikusiko dugu. Entzule goizeko 10:30 eta gaurko gure lehen gonbidatuari harrera egin beharko diogu hemen, segituan, bigarren kafean. Ongi etorri guztioi, eh? Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Eta esan da bezala, bagoaz, aurrera segituan, jaun andreok, gaurko lehen gonbidatu hori aipatu bezala, aurkeztu behar, dizuegulako. Ez dezatela esan, saiatu, ez zinenik. Ez dezatela esan, apurtu, ez zinenik. Zer dakite astun horiek zure Irudikatu, laneko bazkarian nagusiari buruz esan behar ez zenituenak esan eta nagusiak entzun egin dituela. Gertatu zait. Zer Goiuri? Gertatu zait. Bi. Ba bira, hortxe daukazu, edonori gerta dakiokeen egoera bat, ezta? Zuk esan duzun bezala, zuri gertatu zaizu, eta inprobisatzea eskatu dizutena. Baina nola? Orain denen aurrean begirada guztiak gure gain, <clears throat> Jesus, daudela zerotik egoera hori asmatzen hasi. Gorputzean urduritasuna, lotsa, beldurra, segurtasun falta. Askotan hori guztia eta gehiago sentitzen dugu inprobisatu hitza entzuten dugunean. Baina landu al daiteke eta berarekin gozatzera iritsi al daiteke. Akatsak bikoitz ordaintzen, probatu al duzu zeure burua. Irakasleak zerbait galdetu eta ez erantzuteko, boligrafoaren bila lurrera begiratzen zutenetakoa nintzen. Eta horrela sentitzen nintzen, dantza edo antzerkiko irakasleak inprobisatzeko esaten zigunean. Atzera begiratu eta nirekin ari al da. Inprobisatu? Nik oraintxe zerbait momentuan sortu aurretik pentsatu gabe? Ziur aski norbere buruarengan konfiantza gehiegi ez dugunean segurtasun falta agertzen da, kontrol ezari beldurra, biluzik sentitzen gara, epaituak izateko beldurrez. Ez daude norbaitek sortutako pausu edota testua gure aurrean. Inprobisaketa hitzak horixe sor dezake batzuongan. Dena kontrolpean ez izatearen sentsazioa, ezjakintasuna. Beldur hori izaten nuen nik lehen, baina lehen. Izan ere orain, gozatzera iritsi naitzela esango nuke. Inprobisatu hitza entzun eta ez dut lurrera edo atzera begiratzen. Ez dut beldurrik sentitzen. Apurtu ez ginen Eta gure gonbidatuak? Nola bizi zituen lehen inprobisaketak? Eta nola bizi ditu gaur egun? Egoitz Aizpuru da bera, Bilboko aktorea eta eskarmentu handia du inprobisaketetan. Formakuntza handia jaso baitu horretan. Madrilgo Llamin Antzerki Eskolan 7 urtez aritu zen eta duela urtebete Bilbora bueltatu eta euren Bilboko eskolan lanean dihardu. Beraz, inprobisaketekin gozatzen duela pentsa dezakegu. Eta horrela, Supituki taldeko kideetako bat da. Antzerki inprobisatua egiten duen taldea. Euskaraz inprobisaketak egiteko gogoa zuen jendea elkartuta sortu zen taldea. Eta izenak berak dioen bezala, bapatean, ustekabean, berehalaxe, zirt batean sortzen dute. Bapatekotasun horretaz gain, momentu horretan sortutakoa hortxe geratzen da. Galkorra dela esan genezake, eta hortaz, emanaldi bakoitza berezi eta bakarra da. Bertan 6 edo 7 istorio sortzen dituzte, eta ez dute oholtzan ezer behar izaten. Ikuslego eta teknikariarentzat aulkia eta aurreko entrenamendu handia, hori bai. Eta nola entrenatzen da momentuan istorio bat sortzeko? Hainbat teknika daude horretarako, eta gaur horiek eta Supituki taldea barrutik ezagutzeko aukera izango dugu. Arratsaldean Laudion eskainiko duten emanaldiaren atarian. Ongi etorri bigarren kafeko kafe hutsera, Egoitz Aizpuru. Egunon. Egunon eta ongi etorri bai. Bueno, ba, lehen bi galderak egin beharko dizkizugu, gure gonbidatu guzti egiten dizkiegunak, Goiurik egingo dizkizu. Ez, gaur 3 dauzkagu. 3. Bai, ze entzule batek galdetu du, Oihanak bilbotarra esan duela, baina berak uste zuela oñatiarra zela, eta orduan, a ber curriculumean ze jartzen du? Oñatiarra naizela jarriko hau badago. <laughs> Benetan? Inoiz ez dut esan bilbotarra naizenik. Hizketan oso Bilbon bizi naiz, Bilbon bizi naiz Ah, duela urte bai, igual horregatik, Bilbon igual hori. Ez dakit curriculumean oñatiarra naizela Txe, jartzen bera, bera, tengo oraintxe bertan. Bueno, Bilbon bizi den oñatiarra bai. Ah, karo, Orduan nik bai. Bilbo jartzen du goian, eta Bilbo esan dut. Baina helbidea jartzen zuen akaso. Entzulen batek idatzi da hori. Osea, oñatiarra zarela, bai, bai. Hombre, gauza esango dizut, naiz. gauza esango dizut, elkarrizketa hasi eta segundu gutxi beharko genituen bere hizkera, Nongoa zen, bueno, ba, santutxukoa ez zela baieztatzeko. Santutxukoa. Han bizi naiz. Santutxun bizi al zara. Santutxun bizi naiz. Lehenengo, erreferentzia bilbotarra horixe etorri zait eta tamba. <laughs> Santutxun bizi naiz, baina bai, igarriko zan ere euskalkixeagatik oñatiarra nintzen. Bai. Bale, orduan, 3 galdera zirela Orain ja bi. esan dut. Bat argituta. argituta. Argituta, eta orain bai, bigarren kafeko galdera ofizialak egin behar dizkizut. Nik bi egingo ditut eta zuk aukeratu behar duzu bietako zein erantzun. Bai. Bakarra, gu konformatzen gara bakarrarekin. Lehenengo galdera da. Etorriko balitz orain zinema zuzendari bat, eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Konta dezaket soilik zure bizitzako etapa zehatz bat. Etapa hori izan daiteke motzagoa, luzeagoa, baina etapa zehatz bat, soilik. Ze etapa aukeratuko zenuke, ba, gero horrela pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da A galdera, eta orain B galdera. B galdera da nola gustatuko litzaizuken zuri izatea, edo nola irudikatzen duzun behintzat, zure funerala. Beraz, esan bezala, bi galdera daude hor, pelikularena eta hiletarena. Eta zuk aukeratu behar duzu bietako zein erantzun. Jesus Maria eta Jose, eguakin lotutako bilerak, osea, galderak dira bixak, bai, ez? Era bat. Era bat. Funeralakin ez dut gura pentsaitia, Orduan bestia erantzungo dut. Eta galdeketan zebitzen neurrixan, claro, ni oñatiarra naiz eta Oñatin bizi izan nintzen, Madrila joan nintzen arte, orduan, pelikula hasiko zan Madrila joan aurretik, urte bete aurretik, eta gaur arte, Eta gaur arte. Edo, bueno, Zupituki Antzerki Konpainiak ontxe sortu da, 3 urte dakon arte edo holako historian bat. Hori gusta xat historia hori. Oso ona. Ba, nik hortik galdetuko diot pixka bat. Bale, esan bale, duzu tira. Madrilera joan aurreko urtetik, ez? Oraintsu arte edo. Ta nik galdetu nahi nizun, nolakoa izan zen Madrileko esperientzia, baina akaso urtebete lehenago hortan ere zerbaitek eraman zintuen Madrilera antzerkia ikastera edo? Hau izan zen, osea, nik antzerkien kontaktua dakot oso berandu. Oso berandu esan gura dut, normala edo ohikoena izaten da, ba, ez dakit, ja 15 urtekin edo 20 urtekin. Nik lehenengo kontaktua antzerkiekin hogeita hamabost urtekin igual dakot. Antzerki improvisatua ezauketan dut, igual 37ekin. Hasten naiz Madrila joaten kurso intensiboak egitera, asteburukoak. Kurso intensibo horreikin, ez dakit, 4 o 5 kurso intensiboekin, Oñatin sortzen dugu talde bat, Zupitukin lehenengo fase izango litzakena. Hori bai, ez? Eta hor bolo batzuk egiten hasten gara, baina bueno, hor Hori duela 8 bat urte izan daiteke Ez, hori edo gehiago? izan leike 10 urte. 10 urte dagoeneko. 10 urte edo izango da. Eta orduan hasten gara, bolo batzuk egiten esaten ebilen, baina bueno, danok ez gauz energia berdinakin, batzuk energiak beste leku batzutan jarritea dakoi, eta danak era artistikoan, baino, etzan. Eta orduan neri haste xat, eta nik hau ikasiko baneu, ez kurso intensibotan baizik eta formakuntza, kontinuo baten, jarraixau baten, eta hasi nintzen, begira aukerak Madrila joateko eta hori, 2 urte joateko aukera neukela ikusi, ekonomikoki posiblia zala, eta esan nuen, ba, ja, gauza bat itea gura dozunean, dakitzunean ahal dozula, eta ez pozu iten, gaitza jota harrapokoko zago momentu bat. Eta egin behar izan eben. 2 urtetako joan nintzen eta 7 hon nintzen. Eta zer izan ziren 7 urte haiek? Nola bizi izan zenituen? Bueno, argi dago 2 urterako junta 7 izan baldin baziren, gustora egon zinela, ezta? Bai, gustora egon nintzen eta gauzak ondo joan zian. Joan nintzen eta apuntau nintzen Jamin antzerkien eskolan, euzen klase danetan. Astelen, astearte, asteazken, ostegun, ostiraletan, Jamin antzerki konpainiako showetan egoten nintzen, produkzio lanak egiten, eta bueno, erabat sartu nintzen mundu hortan, pandemia etorri zan, pandemiak dana pikutara bota hauen, orduan berriro fabrika batea buelta behar izan nintzen, fabrika hortan urte bete hon nintzen, gero klasiak emuten hasteko aukeria etorri zan, antzesten hastekua berriro be bai, ja formakuntza bat jasotan neukalako, eta poliki poliki, ba bueno, hor antzesten da hon nintzen beste 4 bat urte edo hola, eta gero berriro hasi zian gauzak, bueno, Madrilen gauzak bukatu ziala sentitzen hasi nintzen. Eta gauzak zela bukatu zian Madrilen, ba esan nuen, bueno, etxera bueltatuko naiz, berriro Euskal Herrira. Kasu hontan Bilbora. Oñatira ez. Eta Bilbon klaseak ere ematen dituzu, baina zer izan zen? Berehala sartu zinen hemengo Jamin eskolan, edota hori ere prozesu bat izan zen? Kontua, prozesu bat izan zen, ze kontua da nik azkenengo Madrileko azkenengo 3 urteak pasau nituen hasieran 2 astean behin eta azkenengo 2 urtetan astero Madriletik Bilbora etorri klaseak emon da Madrila buelta egiten. Astero egiten nituen viajiak. BlaBlaCarrian komentaixo asko, jende asko ezautu, eta, bueno, divertidua da BlaBlaCarra, baina ez da 3 urtetik gora luzaketako dinamika bat, ez? Bueno, ja bizitzak esate dutzu edo egunerokotasunak esaten dutzu zu, o baten o bestian, ez? Eta Nola sortu da Supituki? Esan duzu, ez? Pixka bat Oñatin lehenengo hasierako, bueno, eta hasi zirela, eta nik esan dut hemen euskeraz, ez, egin nahi zenutela, eta hola taldetxo bat sortzen joan zinetela. Hori izan zen elkartu zintuztena? Nik oso garbi eukinen beti, eta, osea, Madrila joan nintzanean kursotan, eta kurso batzuk zian formatzaileentzat formakuntza, eta zuzendaritza beste kurso batzuk behin nitun. Eta holako kursotan galdeketa askoen zein zan gure xedia, zein zan gure helburua, ez? Eta nik beti esaten nuen, nik gura dut hau euskeraz ikia. Begira. Beti esaten nuen. Eta hango eskolako arduradunak, neri irakasliek, beti eduki izan daue hori goguan. Osea, hori zala neri aurrera pausoa egitea, Bai, bultzatzen bultzaketan ostan zerbait, ez? Bilbora allau nitzanean, allau aurretik pe ja ezauketan nuen jendia, baina allau nitzanean, ba, Bilbon antzerki inprobisatuko ekosistema dana gazteleraz da. Baina, ba, gauz euskaldun batzuk, ez dakit, ehuneko 10 bat edo izango gara euskaldunak. Eta hasi ginen, ba, geure artean, ba, zeo zein behar dugu, eta zeo zein behar dugu, eta zeo zein behar dugu hortatik, ba, ingo dugu. Eta nola lan egiten duzue? Ze nik aipatu dut entrenatu egiten dela, ez? Antzerkia normalean esaten da entseguak eta baina zuek uste dut ezberdintzen duzue, hau entrenamendu bat da. Nola? Nola prestatzen zarete? Nola lan egiten duzue? Bai, bueno, arau batzuk dauz, azkenian, arau batzuk dauz inprobisaiteko, bueno, orokorrenak eta hola errex esategatik, bai eta arau hori, ez, bai eta gainera hori, hau da, nik ezin jot ukatu edo ezin jot blokeatu inoren proposamen eszenikorik, pertsonaia bat hartzen duzun momentutik guztizko konpromisu bat emun bizatzu, ezin zara pertsonaia epel bat izan, bueno, dauzelako arau batzuk bai edo bai bete behar dianak, eta horreik inprobisatzera zoiazenean gorputzak justo kontrakoa eragiten dau. Lehen oso ondo azaldu duzu, sarreran, inprobisazioak gorputzien eragiten gauzak, esango geke, ez? Eta gorputza entrenau behar da hori ez dein pasau, eta hori ordezkatu taldian historia bat inprobisaiteko teknika deiketa esaten hau martxan jarri dein, danongan eta taldian. Entrena egiten ditugu ariketak, entzute aktibokuak, asko, asko entzun behar da, asko, asko. Detaile txikinak, bueno, begirada entrenau behar da, eta gero taldian historia kontaitea be entrenau behar da. Ze bakoitzak gure historia behar nahi dugu kontau. Bai. Nik onartzen dut, nik adibidez inprobisaketa askoz gehiago landu dut dantzan, antzerkian baino, eta baina esaten ari zinenarekin bat egiten dut, ez? Begiak irekiak eta oso taldean ze egia da bestela, zu bai, inprobisaketa bat bakarrik egiten baduzu, ados, baina bestela, ez, osotasun horretan sartu egin behar duzu, eta oso oso adi eta entzute hori oso oso garrantzitsua da, bai. Bai, Bai, ez, egon behar duzu, bai, guztira. Antzerkiko teknikak dira asko, eh? Bai, karo, karo. Eta dantzakoak be bai, oin azken aldiz nabil viewpoint, teknika bat da, eta hau dantzatik dator, adibidez. Osea, jatorrixa dantzan dako, antzerkira eruan da, eta bueno, bakoitzak azkenien teknikak bereganatu ditu, eta hori da, osea, ez, gauza eszenikotako teknikak baino ez dira. Eta zu zara normalean taldearen dinamika eramaten, esan nahi dut. Bueno, taldean batzuk zarete, eta pixka bat hori gidatu egin beharko du norbaitek. Zuk egiten duzu gidari lan hori batez ere, azkenean zu formakuntza handia duzu, eta bueno, irakasle ere bazara. Bai, lehenengo aldiz nere bizitzan, antzerki konpainia bateko zuzendari Zuzendari, ez? Bai, esan daiteke, ez da? Bai. Zuzendari artistikoa esango daiteke, ez? Bai. Eta emanaldi bakoitza esan dut bakarra da, berezia da. Inprobisaketak, hor ere teknika ezberdina daude gaiaren inguruan. Ez dakit egiten duzuen ikuslegoari papertxo bat eman eta beraiek esan dezatela, zuek ja batzuk eramaten dituzuen. Nola egiten da hori emanaldiari begira adibidez? Bai, guk gaia, Euskal Herrian asko esaten da gaia bertsotatik. Bertsotatik, bai, pentsatu dut. Bai. Guk erabiltzen dugun terminologian motorea esango dute, ez? Begira. Motorea, osea, nundik hasten zara sortzen. Eta bai, ohikoa da show baten, papertxo baten, Historiaren izenburua eskaketa. Izenburua. Izenburua. Ez da derrigorrez gaia izan behar, historiaren gaia. Eta horrela egiten duzue. Hola egiten dugu, eskatu leike leku bat, eskatu leike binkulo bat, harreman bat bi pertsonaien artekoa, eta hortik hasi kontatzen. Hori da. Publikoak parte hartzen du oholtzan, nolabait, beti hori adibidez nik lagun bat aipatu nuen aurrekoan, urduri jartzen da horrelakoetan, baina batzutan igual parte hartu dezake, beste batzuetan ez? Zuek parte hartzen du normalean horrela? Zuekin? Guk oin montauta dakun show hontan ez. Baina izan leike bixar aldaketia eta bai izatia, osea, edo inork ikusten badugu inork igotia gura dauela. Ba, agian animatu zenukete. Bai, ba, animoko ginen eta lekutxo bat ingo gotzan, eta ze badauz dinamika asko holako jendiak parte hartu leike. Bai, aha. Antzerki arruntean edo, bueno, esango genuke testu bat edo dagoenean, ez? Edo pertsonaia bat, ze hemen agian pertsonaia ezberdinak egin ditzakezue. Aktore askori ez galdetzen zaie, zer egiten duzu oholtzara atera aurretik? Ba, batzuk testua errepasatu, pertsonaian sartu ez dakit nola. Zuek nola egiten duzue aurreko lan hori? Hombre, ni konturatu naiz, testu antzerkiko pertsonaia bat eta antzerki inprobisatuko pertsonaia bat ezin diala konparau, bat oso sakona dalako eta bestia oso azalekua dalako. Eta askotan antzerki inprobisatuko pertsonaia bat urtete zara izenakin eta generuakin. Eta gero deskubritzen duzu arotza dala. Eta gero deskubritzen duzu hiru seme alaba dakola, eta bananduta dauela, eta ez dakola dirurik, eta enpresa saldu behar dauela. Ez dakit. Deskubritzen joaten zara aurretik ezer pentsau baino. Desberdina da, osea, sorkuntza oso desberdina da. Orduan aurretik, atera aurretik, zerbait egiten duzue agian taldean, berotzeko, sentitzeko taldea. Bai, gehiago hortik izaten da. Berotze ariketatan taldia osatu, sinistu nere kide hau neri laguntzeko dauela, sinisteko momentu askotan joango dala pikutara dana, kaosa egongo dala, eta kaos hori danon artean zelabait aurrera etarako dugula. Eta hau sinisten dan, benetan sinisten dan momentuan sortu leizke historiak. Ze polita, eta ze polita gainera, hori, gustatu zait asko nola esan duzun, nik dakit nere izena, eta gero agian deskubritzen joango naiz nere lanbidea edo zer den, ez? Eta ze polita hola jolasteko aukera hori, ez? Ematen du inprobisaketak ere asko. Jolasa da. Bai. Nik askotan pentsatzen dut guk umetan jolasten geba, danok, bai. Izan zu. Ez dakit, bai, izan zu dendaria eta ni bestia eta hola. Bai. Ba da berdina, arau geixaukin eta eszeniko bihurtuta, baina atzera baldin bagoiaz, fondo-fonduan jolas hori da. Jendeari gomendatuko zenioke egiteko, ikasteko edo saioren batera joateko, ze askotan esaten duzu, ez, atzera begira jolas hori txikitako, baina badirudi gero bizitzan aurrera goazen heinean, ba, gauza horiek galtzen ditugula, eta nik esaten nuena, ez, kontrolatuago eduki nahi dugula, ez dut, ai, kontrol eza, ez, inprobisaketak hori dauka, benga, orain jarri hor eta egin zer, nola, ba, agian erabili beharko genuke, jolastu beharko genuke gehiago, inprobisatu beharko genuke saioetara joan edo. No, bueno, osea, irakasle naizen aldetik, bai, ez Esango dut, ez? dut. Baina, bai, zuk esan duzun alderdi horrei danak martxan jartia, nik uste dut onuragarri dala. Ze askotan, ez igual gure egunerokotasuna gu gariena, baina igual lanak be, incluso, baldintzatzen den gau, edo ikasi dugunak, edo, ez dakit, imaginau administratzaile bat, ez? Da, hor bai behar da kontrola. Eta kontrolik ez badau, ba, ojo. Bai. Zientifiko bat, informatiko bat, osea, koma batek dan aldatzen dau. Baina horrek gero igual bihurtzen dau persona oso oso zurruna, eta polita izaten da klasera datozen pertsona zurrunak, danok gariela zurrunak, baina bueno, batzu beste batzu gehiago gehiago etorri leizke, deskubritzen dau heinean jolastu leikela edo, ba, bueno, zurruntasun hortatik kanpo posibilitateak dauzela divertitzeko, Eta euren arpegixe ikustia, hoi oso polita da, hoi oso polita da. Hori galdetu behar nizun pixka bat, ze ikasle mota dituzu normalean edo nola ikusten duzun eboluzioa, ze askotan batzuk esan duzu, ez, ba igual pertsona zurrun bat joan daiteke, eta nik esan dut, nik hasieran beldur izugarria nuen inprobisatu esaten zuten bakoitzean, esaten nuen, ai ama, orain zer egin behar dut nik? Eta orain berriz gozatzera iritsi naiz, ez? Baina urteak pasa dira horretarako, orduan, ez dakit zuk aldaketa hori ere pertsonengan ikusi ote duzun, edo saioetan, hala, ez? Hasieran askoz ere itxiago zegoen norbait, ba orain, bueno, askeago edo sentitzea. Lehenengo urtean izaten da, izaten Aldaketa dira gauza- nabarmena. Aldaketa nabarmena edo deskubrimentu politiak izaten dira, ez? Etortzen dira eta lehen 3 hilabetian egiten ditugu ariketa batzuk eta oin bigarren 3 hilabetian gauzen hontan atzo bertan klase baten, ba berriro dinamika berdinakin eta eurak igarten daue zela aldi hartan aurre inotzain ariketa horri era baten eta gaur aurre egin xauen ariketa horri beste modu baten eta hor ez dago ezer esplikau berri, baizik eta beak ja gorputzian sentien dau askeagoa dala eta lehen sufriu edo zurrun egon zan ariketa hartan gaur disfrutau egin jauela. Ari nintzen pentsatzen, jarri beharko gintuzke, baina ez diot esango, ze igual jarri ingo gaitu eta blokeatu ingo gea. Igual jarri ingo gaituzu. Ariketatxo bat egiten edo, eh? Claro. Ez. Igual ez, Iñigo, ja ikusten ni urduri jartzen naiz zuzenean. Zergatik ez? Bai? Nik hemen gehiengoak agintzen duena. Ez, bueno, lasai, lasai. Banekien Oihanak ez esango zuela. Badakot bat izena dakona podcasta. Opa! Orduan, bai. Igual podcasterako izan Materiala daiteke badaukagu. sortzeko zerbait. Venga, ingo dugu nahi baduzue, nik. Ez dakit, ez. Zer egin behar dugu? Egin behar duzuena da. Ai, zertako Egin behar esaten duzu, claro, zuk hasi duzu hau. Eh? Egin behar duzuena, osea, zuek hirurok izango zai pertsonaia bat. Ui, ados. Pertsonaia bat. Aha. Ta berba egiten duzue, aho bat zabalketan duzuen aldiro hitz bat esan da. Ara? Aha. Ados? Egingo dugu proba bat, bale? Bai. Sintaktikoki zuzenak dian esaldiak Esaldiak esan osatu behar behar duzue. Orduan batzutan tokauko zatzue substantibo guapo bat esatia, baina beste batzutan tokauko zatzue Da. da bat esatia, ez? Bai. Da aportauko ez dauena. Orduan, bueno, hortik, a ber, esatu esaldi bat. Bale, ba, ni hasiko naiz. Bai. Gaur. Goizean, Etorri? Naiz. Irratira. Tolosara. Bale, hau zan, ba, nik neike orduan pertsonaia bati elkarrizketatat, zuek hirurok pertsonaia bat izan da, eta pertsonaia hori podcastea etorri da, dalako aditua, ba ez dakit zertan. Aha. Venga. Ba, egingo dala. Denbora daukagu edo, bueno, bai, nahi duzue, bai, ez bai, dakit, bai, eh? bai, bai. Minututxo batzuk, Venga, Bai, ba. bueno, hiru galdera Nei ohikoenak. boligrafoa erori zait lurrera, ez, uste dut. Ez. Ez Bale, dut orduan erabaki behar dugu zertan dan aditua. Ah, hori zuk, ah, hori zuk. Bueno, ez, bai, ah, ez, esan nahi dut, ez dakit. Bai, izango zara aditua. Ui, ama. Izango zara aditua. Kalera umeen begira. jostailuetan. Umeen jostailuetan aditua. Gure pareko dendan han ume jostailu denda badago eta horregatik. Ale. Hori izan da inspirazio iturria. Eta- Xenia, baina barkatu nik mekanika berriro behar dut. Gu No, gara adituak, ez, jostailu dendetan. Hori da, eta esaldia Adituak ez, oso... aditua. Aditu bat. Aditua hori, bai. Aditu bat gara hiru. Ados, eta zuk entrevista egingo diguzu. Eta izena dagotzu Garazi. Garazi. Garazi da gure... Ah, guk izena dugu Garazi. Bai, Zuk gu gara Garazi. Osea, gu Zuk, Ni naiz Garazi. zu zara Garaziren parte bat. Bale. Hori da. Heren bat zehazki. Heren bat. Hori da. Esaldiak beti zuk hasiko dituzu. Ah, ados. Ah, bale. Bale? Orduan, Ah, hori begira. Iñigo nik hartuko toin Bai. podcasteko. Gidaritza. Volumena hor ondo dago? Musikarena. Bueno, hiru galdera egingo eta listo, bale? Ados. Ah, bale, galderekin. Kaixo Garazi, gaur Naiz Irratiko podcastean hemen zaitugu, bueno, umeen jostailuei buruz hitz egitera etorri zara. Zer moduz zaude, Garazi? Ondo. Egia, Esan. Urduri. Baina... Pozik. Oso ondo, oso ondo. Bueno, goazen, umeen jostailuei buruz hitz egitera, bueno, jostailu bat asmatu berri duzu, Garazi, eta gaur horri buruz hitz egiteko. Esaiguzu nola izena duen jostailu honek? Mukizu. Izena Du. Mukizu izena du, eta mukizu jostailu horren ezaugarriak zeintzuk dira, Garazi? Egurrezko. Piezak Ditu. Eta norberak Sortu. Ditzake. Nahi Dituenak. Oso ondo. Eta nun erosi daiteke jostailu hau, Garazi? Mukizu jostailu hau? Azoka. Berezi Guztietan. Bale, ba, honaino izango litzateke. <laughs> Gure lehenengo ariketa! Ze muzin deu? Bueno. Nik onartu behar dut, Ondo pasau baduzu, ondo. <clears throat> nik onartu behar dut musika arazoak ematen ari zitzaidala eta pixkat nere RAM zati bat hor zegoela. Bueno. Bai. Aitzakiak, Aitzakiak, aitzakiak. Aitzakiak, aitzakiak. Hau baino ez da taldian zerbait sortzei, ez? Oraintxe egin jozuena. Ze Hau polita, oso polita da, eh? Egia esan pentsatzen ari nintzen, jo, ze polita izango zen, bueno, ez klase batea joan beharko nuke hortako. Teknikak edo ukitzea, nik ikasleekin noizean behin egiten dut, eta egia da, flipatu egiten dudala, umeek adibidez ze gaitasun duten gai bat edo motore bat emanez, eta pan, egiten dizute hor, eta nik batzutan pentsatzen dut, ua, nik ez dakit hori egingo nukeen, eh? Baina, bai, gaitasun handia dute, eta ze polita den, ba, horrela jolastea eta hola ikastea. Eta gaur emanaldia duzue? Gaur Laudion daku, bai. Ze ordutan da? Bueno, gero esango dut agenda, baina ez dut. 8:00 uste dut. 8:00, eta prest? Bai, prest gauz, prest gauz. Oso prest. gauz. Gaina taldeko bat laudiotarra da, eta Orduan espero duzue. Gaur 100% eta 110% emon beharko dugu. Eta emanaldi gehiago badituzue supitukirekin hemendik gutxira edo guk agendan aipatuko ditugu, eh? Baina bueno, hola baten bat aipatu nahiko bazenu. Bai, daku laudiokoa, daku otsailak, otsailak bostian, bai, otsailak 5 Bilbon, Biran, 4:03 antzerki jaialdiaren baitan, gero dakuna da martxoak 1 Zaldibin, martxoak 13 hemen Tolosan. Bidaiarien txokoan. Bidaiarien txokoan. Gaur, zu sasi getaria ere bazarela kontatu digu norbaitek, hori ere kontatu digu. Bai, nik Ta tarte batean badator gainera hemen gurekin aritzera. Hor dago. Iker Iriarte hemen al dago. Bai. <laughs> Agurtu dau kristaletik. Eta hori xokua otsailak 20koa ahaztu xat, ostiral bat izango dela. Eta ze esan behar nuen? Ah, bai, hemen badago ikuslegoa, zaletasuna horrelako emanaldietara joatekoa? Barrixa da. Berrixa da, bai, orain. Osea, gaztelera zin jia showak, eta show moduan euskeraz, bueno, gu supituki orain dela 10 urte ibili ginean, oso ibilbide motza, Bilboko impro show izeneko beste show bat egon zan, ez dau holako, jendiek ez dau ezautzen edo gazteleraz ikusi dau, baina nik uste dut, bai, badauela. Uste dut bersolaritzak improbisazioarekiko egin jauela holako ibilbide bat, eta hor eduki geikela publiko bat. Bueno. Bueno, emanalditxoak badituzue, ez? Eta Bai, aurrera begira, ez? Hori da, joango zarete egiten, gu ere hemendik joango gara aipatzen, eta beste jolasen bat egin nahi baduzu beste noizbait, ba prest egongo gera, eh, hirukote? <laughs> Bai, dudarik gabe. Ez? Bai, ez da? Gu erabat prest. Bai. Ez gara hain gaizki moldatu, eh? Ez. Izugarri ondo, ez? Bueno, hainbeste ere ez dakit, Ez dakit, eh? <laughs> Nei izena gustatu zait, jokoara jolasarena. Mukizu, bai, Mukizu, igual bai. nabaritzen da ez dudala umerik, ez da? Agian ama batek ez luke inoiz. Ze ba. Mukizu hitza ez dakit. Igual arrazoi Ah, ba, nik ez dut, bai, ez dakit. <laughs> Nik ere ondo ikusi dut mukizu, eh? Bai. Aizu, ba, agian, pentsatu behar dugu zerbait eta hemen daukagu gure hurrengo Gure jubilazioa. <laughs> Gure jubilazioa. Basba patenta hau izan. Hori da, eta tita baten. Ez dakit boletina sartu behar den, nik ordua begira... Bai, baina oraindik 12ak ez dira, nahiz eta Ah, bale. agurtu, 11ak, agurtu ere, barkatu, 11ak hori da. <laughs> Agurtu ere egin beharko dugu, eta tarte batean horrela Iker Iriarte hemen kanpoan daukagula, ba, elkar agurtzeko parada emango diegu. Ba, mila esker Egoitz Aizpuru gaur gurera hurbiltzeagatik, gurekin kafe hutsa hartzeagatik, nahiz eta inor kaferik eskaini ez dizun irratsaio honetan, hori ere, gure kontra, nolabait. Oh. Baina tira, ba, konpondu beharko dugu etorkizunean nolabait. Eskerrik asko eta laster arte. Zuei. Mila esker. Entzuleok aurrera goaz segituan, azken ordukoari heltzeko moduan izango gara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 82.2. Gasteiz eta Arabako Lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Irratia. Goizeko 11:01, bagoaz azken ordukoaren bila Bilboko estudiotara, Itxaso Leon Kareaga, egunon. Kaixo egunon, Iñigo, egunon entzuleok. Ostegun gau honetan Donostian emakume bati egindako sexu erasoa ikertzen ari da Ertzaintza, biktimak salaketa jarri ostean. Donostiako udalak elkarretaratzea egingo du gaur eguerdian alderdi ederren hura gaitzesteko. Lakuako segurtasun sailak Europa Press agentziari adierazi dionez, ikerketa irekita dago eta oraindik ez dute inor atxilotu. Udaleko iturriek F agentziari kasu honetan jakinarazi diotenez gertakariak Portuetxe inguruan izan ziren, Iba eta auzoan. Donostiako udaleko talde guztiek gaitzespen adierazpen bat onartu dute eta gaur eguerdian esan bezala elkarretaratzea egingo dute alderdi ederren. Gainera, sexu eraso hori gaitzesteko deitzen diren mobilizazio guztiekin bat egiten dutela adierazi dute. Onartutako testuan udalak gaitzespenik gogorren adierazi du baita biktimari eta haren inguruari elkartasuna adierazi ere eta bere eskura jarri ditu berreskuratze eta konpontze prozesuan laguntzeko behar dituen informazioa eta udal baliabideak. Gainera, premiazko bilera bat deitu du informazio guztia biltzeko eta erakundeen erantzukizuna eta biktimari zein haren inguruneari eman beharreko arreta koordinatzeko. Beste kontu bat, 2025 urtea 6,3ko langabezia tasarekin amaitu zen Eustatek biztanleria jardueraren arabera sailkatzeko inkestan ostiral honetan argitaratutako datuen arabera. Inkesta horretan 2025eko hirugarren hiruhilekoaren aldean puntu erdi jaitsi zen 6,3ko langabezia tasa hori ere nabarmen txikiagoa da 2024ko itxierakoa baino 7%. Hau da, duela urtebete baino 7.600 langabe gutxiago daude. Eta ekonomia kontuez ari garela, gogora ekarriko dugu ere gaur goizean Naiz Irratian izan dugun elkarrizketetako bat. Izan ere, etsituta daude Metal Group enpresako langileak. Legution eta Abadiñon ditu planta bana eta ixtera kondenatuta dago. Uztailean Suitzako funts batek erosi zituen langileen parte hartzerik gabe. Irailean berriz aurkezpen ofizialarekin batera lan karga etengabe jaisten hasi zen eta langileak baimen ordainduekin etxera bidaltzen. Alarmak piztu zirela orduan kontatu du gurean LAB sindikatuko Oihane Torresek. Eman duten negoziazioa ere horrena bertan behera gelditzen dela eta erea totala izango dela. Hau da, bi lantokiak itxiko dituztela. Aste honetan ez daukagu inongo berririk, enpresak ez gaitu deitu, eta bueno, ba, plantilla zelan dagoen, ba, guztiz desmoralizatuta. Uste dute jolastu dutela gurekin, hau bazekitela, eta azkenengo momentura arte egon direla, ba, mareatzen, eta ez daukatela, ez irtenbide, osea, negoziatzeko irtenbiderik, ez, adosteko borondaterik. Orduan etorkizuna oso beltza. Ikusten dugu, ba, Metal Groupeko egoera ez dela kasu isolatu bat, tamalez, Euskal Herriko industria hondoratzen ari dela, eta milaka eta milaka lanpostu arriskuan daudela, ez dagoelako benetako politika industrialik. Torresek uste du lehenagotik zekiela enpresak egoera honetara iritsiko zirela eta ez duela ezer egin. Eta horiexek dira oraingoz ordu honetarako ditugun aipagaiak, errepideak lasai ditugula ere esan dezakegu, hortaz ordubete barru jarraituko dugu informazioa berritzen. Eskerrik asko ba Itxaso Leon, guk aurrera egingo dugu eta tira ba holako doinuetan eta horrelako koloreetan egin behar ditugu hurrengo minutuak. Develope mugimendua lan egiten duen hanka euskarri hankaren belaun mailara igotzen da eta poliki zabaltzen da posizio iriki batera eta han eusten dio kontrol ezin hobearekin. Ulertu duzue? Gutxi gora behera. Neri asko kostatzen zait develope on, bueno, on bat ez dakit egiten. <laughs> Ba orduan ulertu baduzue jantzi maillota, leotardoa, tutuak, bodiak, baletoko puntak edo dena delakoa Hasi da eta Develope Dantza nazioarteko jaialdiaren edizio berria. Bilbo beste behin nazioarteko dantzaren gune bihurtuko da igandera arte. Helburua dantza klasikoko belaunaldi berrien garapen profesionalerako plataforma izatea eta edizio honen berri pixka bat gehiago izateko telefonoaren beste aldean dugu Olaeta Ballet elkarteko Jone Goirizelaia eta lehiaketako partaide noski. Egun on, Jone. Egun on. Oso zaila da develope egitea, Oihanak esan digu berak ez duela lortzen. <laughs> Bai, bueno, atzo hasi ginen, arratsaldean eduki genuen umeen taldea eta gero Lifar saria, eta gaur goizean, ja, bagaude gazteen maila eta, bueno, eta ja gero adinetakoekin. Orduen bai, atrapatzen nauzue BBKko aretoan, eta justo entsaioak egiten ari dira lehenengoak, eta besteak daude hemen kalera begira, orduan pasatzen direnak ikusi ahal izango dute, ba, klaseak hartzen eta beroketak egiten. <laughs> Bueno, horrek esan nahi du beraz, jada baletean ari direnez eta dantzan aritzen direnez gain, jaialdiak ere balio duela jende gehiagori dantzarako grina pizteko, ezta? Bueno, hori espero dugu. Egia esateko jende asko parte hartzen ari da. Esan behar duguna da, aurten 300 dantzari baino gehiago daudela momentu honetan parte hartzen, eta gero beraiekin batera, ba, etorri dira, ba, gurasoak, lagunak, eta gero kontutan hartu behar duguna da, guretzako erronka handi bat izan zan Euskal Dantzako taldeak ere aritzea, eta aurten 8 talde daukagu Euskal Dantzakoak, orduan gauza oso ona da hori gure dantzarako, eta bai, beste aldetik aurten ere mutilen kopurua asko handitu da. Orduen, emoten dauena da, ba, grina dagoela, jendea prest dagoela parte hartzeko, eta nahi duguna da ez bakarrik jendea parte hartzea, baizik que, ba, bueno, Bilbon egoten diren edonor pertsona aukera izango du sartzeko eta ikusteko, eta ber, ba, bueno, guretzat gauza importantea dana baleta eta dantza, ba, bihurtzea ere gauza importantea Bilboko eta Euskal Herriko jendearentzat. Eta nik uste dut, ba, nolabait esateko lortzen ari garela. Bueno, zalantzarik gabe, datu horiek aipatu dituzu eta bueno, harrigarriak dira, 300 dantzari gazte baino gehiago, hau badakigu, ez? Lehengo edizioan, lehengo urteko edizioaren baino izen emate gehiago izan direla hori, ziur naiz hurrengo urtean ere are eta gehiago izango direla. Esan dezakegu orduan dantza klasikoa osasuntsu dagoela gurean? Bueno, dantza, a ber, hemen bakarrik ez da egongo dantza klasikoa. Nagusiek egin behar dute koreografia bi, bata klasikoa, ze epaimahaikideak esaten dutena da, eta hori holan da, klasikoa egiten duzunean, ba, posturak, formak, belaunak zelan luzatzen duzun, edo hanka zelan ipintzen duzun, oso ondo ikusten dala, orduan holako bat egin behar dute, baina gero, egin ahal dute beste bat librea. Hau da, nahi dutena. Horrek esan nahi du, hemen bakarrik ez dugula ikusiko dantza klasikoa. Dantza klasikoa oinarrian dago, dantzari pilo daude Euskal Herrian dantza klasikoa ikasten ari daudienak. Hemen gaur dauzkaguz, toki guztietako, Euskal Herriko bazter guztietako jendea Nafarroatik etorri dira, Gasteiztik, Gipuzkoatik, Bizkaitarrak, iparraldetik ere, Biarritzetik etorri dira. Orduan, esan nahi dudana da, Euskal Herrian, dantza guztiak, baina klasikoa oso hartuta daukagula. Baina nahi duguna da horretaz aparte beste gauza batzuk ere ikustea. Eta hor, aukera dago, bi koreografia egingo dituztelako, baina gero taldeak Taldeak egin ahal dute nahi dutena, eta taldeak badaude danatarikoak, dau street dance, dau apurtxo bet neoklasikoa deitzen dana, garaikidea, orduen sustraian dagoena ikusiko dugu, baina beste gauza batzuk ere bai. Aipatzen zenuen, ez, aurten mutil kopurua ere nabarmena dela. Nola ikusten duzu hori, ez? Garai batean beti esaten zen ez dantzan mutilek, bueno, ba, gutxiago edo egiten zutela. Nik uste dut aldatzen ari dela, baina zuek hori barrutik ere nabaritzen duzue? Bueno, konparatzen badugu igezko inskripzioak aurten egon direnak, ba 10% igo da. Orduan horrek esan nahi deu, ba, hemen gutxienez ikusiko ditugu gizon batzuk eta igez baino askoz gehiago. Hori gauza ona da, ze beti esaten duguna da, emakumezko taldetan asko daudela, baina gero gizonak ba, gutxi, askoz gutxiago. Aurten hori zorionez gora joan da. Orduen, beti esaten ari garena da, ba, konbidapena egin behar dotsegu gizonezkoei dantza taldera joateko, ikasteko dantzak, oso gauza erreza da, oso gauza ona da gauza guztietarako ikasteko, baina orain hain modan dauden futbola, saskibaloia eta holako gauzatarako ere dantzaria izatea eta hemen egiten ditugun ariketak egitea ona da ere horretarako. Orduen ez da kontrajarria, posiblea da egotea horretan eta dantzan egotea. Eta bueno, hemen hori ikusi dugu. Horrek ez du nahi esan hori toki guztietan gertatzen ari dana, baina bai, ba, gero eta jende gehiago joaten dela eta hori berri ona da. Ze mezu garrantzitsua, ez? Badirela elkarrekintzan aritu daitezkeen azkenen mugimenduari garrantzia ematea da helburua, ez? Eta izan egin ditzakezula bi gauzak, egin dezakezula dantza eta baita futbolean aritu, ze mezu garrantzitsua. Horrez gain, bueno, lehenengo aldaketa aurtengo edizioan aipatu dugu, izan dela, bueno, izen emate gehiago egon direla, baina edizio honetan ere beste berrikuntza bat egon da, izan dela Lifar sari berria sortu duzuela, ez da, Jone? Bai, bueno, epaimahaikideen lehendakaria Charles Just da. Charles Just da oso dantzari importantea estatu frantsesean. Lehenengo izarra eta lehenengo dantzaria izan da urte luzeetan Parisko ballet eta operan, eta gero han izan da irakaslea. Eta berak, Charlesek ikasi zuen Lifarrekin. Lifar izan zan bere maisua eta berarekin hasierako momentuetan ibili izana. Berak proposatu zozkun Lifar sari hori sartzea eta bueno, guretzat oso gauza ona da, ohore bat da holako saria izatea. Hain zuzen ere aurten betetzen direlako gainera 50 urte Lifar hil zanetik. Eta Lifar izan zan, pertsona bat dantza baleta sustraitik aldatu zuena. Alde batetik koreografiatan eta pausoetan, baina bestetik eszenografian. Orduan hemen, sari horretara datozenak, gauza oso bereziak egin behar dituzte, koreografia oso bereziak Lifarrek prestatu zituenak, eta aukera izan dute, bere irakasleen, izan danakin, hau da Charlesekin, berarekin ikasteko, zuzentzeko eta ikusteko koreografia horiek nola egiten diren. Orduen, oso gauza berezia da, importantea da, eta aurten da lehenengo edizioa sari horretaz, eta espero dugu hemendik aurrera gehiago izatea. Eta esan behar duguna da, nahiz eta oso gauza zaila izan eta oso konkretua, 15 pertsona aurkeztu direla, eta horietatik 4 gizona dira. Begira, pozten gara, eta zuk esan duzun bezala, errepika dadila datozen edizioetan. Aipatu dut nik igandera arte luzatuko dela jaialdia, beraz ez dizugu denbora gehiago lapurtuko, ze esan duzun bezala hantxe zabiltza eta lan asko izango duzu, beraz, besarkada bat hemendik, Bai, eskerrik asko, baina amaitu baino lehenago gauza Pare bat. Igandean, arratsaldeko 5:00 aurrera, itxiera gala aukiko dugu. Hor, sari banaketa egongo da, baina hor ere aukera edukiko dugu dantzari oso oso bereziak ikusteko. Alde batetik etorriko dira Barkoseko dantzariak, gero etorriko da Martin Diaz. Martin Diaz da bilbotar bat, hemendik ikasi zuena eta Londresera joan zan, eta momentu honetan izarra da Royal Balleten. Baina baita ere, eta etorriko da bere bikotearekin. Eta beraiekin batera Mikel del Valle, baita ere hemengoa da, bizkaitarra, eta dabil klaseak emoten eta konpainia bat dauka Madrilen, eta dator bere bikotearekin, eta gero izango ditugu beste dantzari bi, Gipuzkoakoak, eta horrek daude dantza egiten momentu honetan en la Compañía Nacional de Danza. Orduan, arratsaldeko plantela berezia da, eta nik uste dut dantza maite duenentzako aukera polita dantzari oso onak ikusteko. Ba, gonbitea botata, haze izen puskak aipatu dituzun, eta plan ezin hobea urtarrilaren 25 iganderako, beraz, ba, eskerrik asko Jone esan bezala, ondo joan dadila jaialdia, eta iraun dezala urte luzez. Bale, eskerrik asko. Agur. Entzuleo goizeko 11:18 eta gu bagoaz aurrera gure zozketaren berri eman behar dizuegu edo gogorarazpena egin behar dizuegu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Ez dut inoiz lorerik jan, baina osabaian lurra izan dut batzutan. Ez aitzik ez duenik amets handiaren gezurra mingainaren puntan. Denbora joan zaigu iraganaren arrisko bidei begira. Saharari kantari kontzertuaz hitz egin nahi dizuegu eta Saharari kantari kontzertuaren inguruan bertan parte hartuko duten hainbat artistek ere hitz egin dute. Galdetu diote Mikel Urdangarini zer den kontzertu hau berarentzat. Ezetza ematea asko zailago izango litzateke, neure kasuan. Eta egia esan munduan badira milaka kausa, besarkatzeko modukoak eta haien alde lan egiteko modukoak, baina bueno, akaso gure eskura ez daudenak, ez? Kasu hontan Saharari laguntzea eskurago sentitzen dut eta horregatik nago. Zerbait egin dezakedala sentitzen dudalako. Hauxe Mikel Urdangarinek kontatutakoa, baina beste hainbat artista ere entzun dizakezue, beraien arrazoiak azaltzen Saharari kantariren Instagram kontu horretan, Olaia Intziarte, Itziar Ituño, eurak beste hainbatekin, Eñaut Elorritarekin, Aziza Brahimekin, Anarirekin, Esti Marquezekin, Iker Laurobarekin, Postal Kolekzionistekin, eta beste hainbat artistekin elkartuko direlako otsailaren 28an Euskalduna Jauregian. Sua enparantza ere dantzan izango da bertan, duela egun batzuk gurean izan genuen, Itxaso Andueza Euskal Fondoaren kooperazio teknikariarekin batera. Eta guk zozketa bat jarri genuen martxan, bi sarrera dauzkagu, zuen artean zozkatzeko, eta Instagramen ere galdera Goiuri helarazi diegu gure entzulei, eta lehenengo erantzunak ere jasotzen hasia gara. Bai, erantzunak aipatuko ditugu batzuk, esan gabe zeinek bidali dituen, anonimotasuna mantentzeko zozketarako, baino, adibide bezala, jendeak parte hartu nahi baldin badu, erantzunak aipatuko ditugu. Guk galdetu dugu, esan dizuegu, sarrera bikoitza dugula Saharari kantari kontzerturako, eta galdetu dizuegu kontatu zergatik joan nahiko zenuken kontzertura. Eta entzuleek aipatu digute, pertsona batek dio, ospa dezagun memoria eta identitatea. Oso arrazoi ona kontzertura joateko, ez? Bide batez. Zer gehiago? A ber, hemen irekitzen zaizkidan hauek. Palestinar herriarekin bat egoteko. Beste adibide bat. Musikak erresistentzia eta memoriarako bidea zabaltzen duelako. Hortxe adibide batzuk, horixe galdetu dizuegu, zergatik joan nahi duzun kontzertura, edo zer erantzun baliogarria da, izan daiteke, egun horretan planik ez dudalako. Egia da, orain arte parte hartu duten entzuleek, jo, sekulako erantzun politak bota dizkigutela, baina aizu, musika gustatzen zaidalako, edo ikusi nahi dudalako Mikel Urdangarin zuzenean ez dudalako inoiz ikusi. Horrelako erantzunek ere balio digute, ez da, Oihan Iñigo? Bai, zalantzarik gabe. Azkenean da aitzaki bat, zuek lehiaketan parte hartzeko eta otsailaren 28an Euskalduna Jauregian herrien arteko besarkada, adiskidetasun, elkartasun, elkartruke, eta babes, musikaren bitartezko babes, keinu erraldoi horretan, bertan egoteko sarrerak salgai dira Euskalduna Jauregiaren webgunean, baina guk esan da bezala bi sarrera dauzkagu zuentzat, eta nahi dugu zuekin elkarbanatu. Oraindik egun batzutan, mantenduko dugu lehiaketa hau, Bai, noski. baina tira denborarekin ere jakinaraziko dizuegu, hilabete eskas falta den horretan, hilabete honen bukaeran, 28 egun inguru faltako dira, hortxe jakinaraziko dizuegu zeintzuk zareten irabazleak, aukera izan dezazuen ere, zuen bizitza planifikatzeko eta egun hortan, aipatu dugu, ez, momentu historiko bat emango dela, berezia uste dut edozerren gainetik, eta da Aziza Brahim eta Eñaut Elorrieta elkarrekin kantuan ikustea, baina hortik haratago beste hainbat ere emango dira, eta uste dut, bertan egotea oso ezinbesteko dela, euskal musika maite baduzue, Saharar herria maite baduzue, elkartasun horretan, uste dut, zerbaitek zentzurik baldin badauka kontzertu honek duela zentzua. Nik ezin dut parte hartu, ez da? Ez, Goiuri. Ze ikusi dut, partaideen artean badagoela adibidez Fariba Sheikhan, eta aspaldian ez dut ikusi, eta aitzakia ona iruditzen zait, kontzertura joatea Fariba ikusteko. Aizu, bida, bakizu zein behar duzun, ez da? Erosi sarrerak. Sarrerak erosi. Izarrek argitu zuten gugana, gugana. Eta aurkitu ginen Saharan, Saharan. Esandakoa Mikel Urdangarin, Fariba Sheikhan, Esti Marquez, Iker Lauroba, hemen hizketan ari zaizuen hau ere kantuan ariko da bertan postal kolekzionisten kantuarekin, bertan izango da Olaia Inziarte, bertan izango da Aziza Brahim, bertan zuen Barantza, bertan Jon Maia, bertan Itziar Ituño, eta oraindik ere azken orduko sorpresatxoak seguru izango direla. Otsailaren 28an Saharari kantari. Kontzertu puxka, baina kontzertu baino askoz gehiago ere baden, ba hitzordua eta zuekin elkarbanatuko ditugun sarrera horiek lortzeko, gure Instagram kontuan sartu eta bertan parte hartu, konta iguzue nolakoa den zuen interesa, zein den zuen gogoa, zerk bultzatzen zaituen kontzertu hortan egon nahi izatera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Goizeko 11:27 dira eta lokatzetan sartu behar dugu. Baina lokatzetan gozo, ez pentsa edonola ere murgilduko garenik lokatz hauetan. Kuña pare bat eta bagoaz Iker Iriarterekin azken txanpan murgiltzera. Gizonezkoa zara, seme-alaba bat edo gehiago duzu eta 2021ko otsailaren 4 ondoren jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme-alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan EMA abokatuakekin. Tolosan, 611 411 868. Iker Iriarte, egun on. Berdin. Ni badakit Iker Iriarte gaur arratsalde gauerako jana plana baduela dagoeneko. Oh, bai. Ezin diot beste ezer proposau? Ezingo diozu proposatu, baina Bueno, biharko, bueno, edo hori da, baina bihar edo etzirako proposamenak nik uste onartuko dituela. Vale. Entzule, Goiana Maritorenak enberekin asteburuko agendan murgilduko gara, eta gaur ostiralerako badagoeneko, baditugu arratsalde iluntze parterako hainbat proposamen. Bai, gainera lehendabizikoa estreinaldia izango da, 7 urte estreinatuko du Bidania antzerki taldeak Basauriko Sozial Antzokian gaur 8:00, eta Agurtzane Intxaurragak zuzendu du berriz ere beraien bigarren lan hau, eta aktore lanetan Aitor Beltran, Iñigo Gastese, Kandido Uranga, Jon Olivares eta Dorleta Urretabizkaia egongo dira. Eta bazkideak diren enpresa batean edo lankide batzuekin topo egingo dugu, eta bertan iruzur fiskalen bat egon da, eta hor denen artean ikertu beharko dute nor izan den erruduna edo nor ez, edo hortxe negozio munduetan barneratuko gara. Jon Plazaola, aita lanarekin egongo da Azpeitiko Soreasu antzokian, 7:30etan Goiuri, azkenean joan al zinen, joan den astean. Bai, noski. Eta ondo? Ondo, bai, barre egin nuen, egia da pentsatu nuela, nola ni ez naizen ama, ba, agian ez nuela nere ingurukoek bezain beste disfrutatu. Ze, izenak dioen bezala, gurasotasunari buruz asko hitz egiten du Jon Plazaolak bakarrizketa horretan, eta agian nik ez ditut eduki parkeko esperientzia horiek edo pediatrarekin esperientzia horiek, ez? Eta orduan barre egin nuen, baina are gehiago uste dut egingo nula, bai. Beste kasuan. Bai. Bueno, gomendagarria orduan. Ai, bai, bai. Nahi duenarentzat eta guraso ez denarentzat ere bai. Etxea lana geuretik sortuakeko proiektuak, ez, duela pare bat aste hasi ziren estreinatzen eta etxea Ordiziko herri antzokian eskainiko dute 8:30etan. Kaka berriz, korrikaren baitan sortutako lan hau, Luhusoko Harrixurin izango da gaur eta igandean Lezon bertako Gezala aretoan 7:30etan. Tantxaka konpainiaren desobedienteak 18/98 lanak ere biran jarraitzen du eta gaur Zarauzko modelo aretoan izango dira dela arratsaldeko 8:00. Hemen izan genuen duela 2 aste Asier Hormaza aktorea, trajea lana aurkeztu zigun, egun hartan Hondarribin zeuden, eta asteburuak esan zuen beteak zituela gaur Zumaiako Aitamarin 8:00. Bihar larunbata Berrizko Kulturetxean 7:00 eta igandean berriz Erandioko Merkatu Zaharrean izango dira ordu berean 7:00. Promesarik txikiena lana, laguntasunetik abiatzen den lan hau eta komunitatera pasatzen dena, Andoaingo Basteron eskainiko dute gaur 7:30 Infinitu Drama taldearen eskutik eta geuretik sortuakeko proiektuen baitan dago. Jo, Abadiñoko Txanporta Kulturetxean eskainiko dute 8:00 eta Bea Egiazabal eta Anduriñe Zurutuza hemen aspaldi izan ditugu bakoitza bere aldetik, eta aspaldi egon gabeko lagunak dira beraiek, eta emanaldi hontan topo egiten dute beraien pertsonaiek, eta beraien pertsonaien topaketa hortan azterketa antropologiko bat egingo omen digute. Baina baditugu beste batzuk geuretik sortuakekin jarraituko dugu, estreinaldia izango baita, zerbait sartu zait begian lanarekin, eta ez dut jarri Agangizen. Bai, esaten nun da. Geuretik sortuakeko proiektu asko normalean antzoki ohikoetatik kanpoko lekuetara eta mugitzen dira, eta hori ere bada, ez? Ba, antzerkia beste gune batzuetara eramateko modua, eta hemen ere, ba, beste proposamen bat. Hemen izan dugu Egoitza Aizpuru eta esan du Supituki showa gaur Laudion, ara Aiaraldea ekintzen fabrikan eskainiko dutela 8:00, eta dantza ikuskizun bat hemen daukagu, You Have an Inner Soul, So What? Sopelako Kurtzio Kulturetxean eskainiko du 8:00, Larrua proiektuak bere lan hau, eta polita eta kuriosoa iruditzen zait. 40 urtetik gorako dantzarien heldutasun eszenikoaren balioa nabarmendu edo erakutsi nahi dute, eta erakutsi, ba, mugitzeko edo dantzatzeko adinik ez dagoela. I go get what I want from mine. You can't give enough to bleed me. I can't see what I don't need. I've been running through the fire, no smoke left to choke on. Hard like a vault, every promise I broke one. Built from the pain that they prayed I would. Eta biharko baditugu beste proposamen batzuk. Nor naizen baneki lanak bere birarekin jarraitzen du eta Azkoitiko Baztartxo udal antzokian bihar 7:00 izango dira. Eta igandean Villabonako gure antzokian 7:30. Arizona, Jon Plazaola eta Aitziber Garmendia elkarrekin lanean dituen hau, Berriobeitiko Maria de Maeztu kulturetxean eskainiko dute 7:00. Itzulera itzuli dira eta Usurbilgo sutegi aretoan egongo dira 7:00. Urantzu dantza ikuskizuna da eta Donostiako Antzoki Zaharrean eskainiko da 7:30. Dantza eta perkusioa nahasten ditu akordeoiaren soinuaren luzapen gisa. Atikeko bi dantzari egongo dira bertan eta Manu Gaine, konposatzaile, musikari, berak sortutako musikarekin. Eta Miradas Cruzadas dantza Amurrioko antzokian, eskainiko da 7:00, Arai dantza taldearen dantza inklusibo ikuskizun hau. Mundua nola begiratzen dugun, nola begiratzen zaitudan nik zu, zuk ni nola begiratzen nauzun, bueno, ba begiraden inguruan bestea nola ikusten dugun. I don't need. I've been up nights talking to my Ez iganderako Oihana proposamen bakarra, baina Bai, aipatutakoez gain, ba, Zuberoako maskaradak ari dira eta igande hontan Añarben izango dira, eta goizean barrikadak eta atxaldean berriz maskarada beraz, egun osoko plana. Ba, hauexek proposamenak, entzuleok asteburura begira. I can't steal what I don't need. You say you didn't mind. I go get what I want from my Eta hemen Spirit Justice ari gara entzuten Oihanaren eskaeraz, hemen dena esaten hasita. DJ Maritoren jarri dugu. DJ Marito. I go get what I want from mine. You can't give enough to bleed me. I can't steal what I don't need. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz Irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte Informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egun on Euskal Herria. Goizeko 8ak eman berriak, egun on daizula. Egun on guztioi. Arratsaldeon. Arratsaldeko 8ak dira, ongi etorri Naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko bannerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer suerte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran, eta bai. Ba, ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldian entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztien ez du balio, kamionetan sartuta. Ez. Ilusio guzti denak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan, ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz irratia zurekin. Ba, entzule, goizeko 11:36 eta Iker Iriarterekin egingo ditugu hurrengo minutuak, eta gainera, zer esango dizuet, hemen ibiltzen zarete batzuk, Goiuri, Oihana ere urrundu zaigu, eta baina bai, maite dutik ez dut, maite dut ahaztu, ai, maite dut, ai, maite duta, eta gero badira, ba azken aldian ez hainbeste. Ez hainbeste. Badira maite duten tartean etorri ez, eta bada ezpada maite dutak prest ekartzen dituztenak, Iker Iriarte, egun on berriro. Berdin, egun on. Aizu, maite duta prestatu duzu, eta guk maite duten bigarren tarte bat zabalduko dugu hemen, zuretzat, espresuki. Eskerrik asko, eskerrik asko. Badakizue ze pasatzen dan, azkenengo bi gauetan ia loik ez dugu egin. <laughs> Txikiarekin ia kentzeko modun, eskerrak gaztetan gaupasak egiten eta entrenamendu onak egindako gean. <laughs> Eta esna ordu asko pasa ezkeo, ba, buru ere, ordu asko neoten da bueltaka. Eta, bueno, badaezpada ekarri dut, maite dut horretan, edo gustukoetan behintzat, Joseba Tapiak atera duen azken diskoa, Mister Eleizegi, Koldo Izagirreren bertsoak, koplak, testuak dauzka, eta disko bikaina iruditu zait. Azken aldian entzun dudan hobena, 9 kantu, guk altzoko handia edo altzoko handie ez izenez ezagutu genuen, pertsonaiaren bizitza kontatzen du, eta pixkat, ba, beak, bizi izandako, ba, ez dakit, sentipen eta, horietara inguratzen da, eta benetan gomendagarria. Ja, disko honen bitxikeria bat da, Joseba Tapia eta Arkaitz Mirarren artean grabatu dutela disko osorik, eta Joseba Tapiak ahotsa, soinu txikia, tres kubanoa, azpiko gitarra, gitarra etzana, eta Iparragirre gitarra. Nik Iparragirre gitarra zer den ez dakit. Eta Arkaitz Minarrek tiple kolonbiarra, buzukia, mandolina eta tres kubanoa grabatu ditu. Eta osatu dute gauza Hori Arkaitzek biolinik eta jo ez du Ez du, eta beste dozen erdi bat instrumentu geatze zaizkio Bai, eta ez du gitarra elektriko edo antzekorik, bueno, gitarra arraroak, ez, tiple kolonbiarra, buzukia, mandolina, tres kubatarra, denak dira gitarra mota ezberdinak, soka gutxikoak, 3 sokakoak, 8 sokakoak, uste dut buzukiak izango dituela 4 soka, oraintxe behin jotakoa naiz buzukia, baino ez nago seguru, baina benetan, bai, nahiko, instrumentu xelebreak, 8 soka ditu buzukiak, 4 bikoitz, bai, hori da. Ba, lehen ere, hiruki horrek, Joseba Tapia Arkaitz Miner eta Koldo, Izagirreren triangelu edo hiruki horrek, emaitza oso onak eman izan ditu. Oraingoan diskoa erreparoz ez dut esango erosi nunik, baina, bueno, pentsatzen nuen, jo, ez al nau defraudatuko edo aber ez dan nere uste deten espektatibetara iritsiko, eta alderantziz izan da, beraz, bejon deiela. Bejon deiela, aizu, ba, Iker Gurrutxaga, etxe hontako musika aditu eta gure lagun handiak, bizi-bizi erantzun digu. <laughs> Iparragirre gitarra klasikoa espainola. Euskaldun baten eskutan lehenengoz Iparragirreri ikusi diogunez, horregatik lizentzia hartu du Tapiak. Bea, ba, ederra Iker, eskerrik asko. Tira, ba maite duta nolabait aipatu digu Ikerrek, baina maite dut eza edo gustoko ez duzuna ere <laughs> ekarri duzu hemen lokatzas Iriarte. Ba, Ez gustukoa gutxitxo esatea da, gorroto dudan jendea, ausartuko nintzateke esaten, da kotxea doble filan uzten duen jendea. <laughs> Doble filan, itzulpenik ez diogu topatu. Saroi ere aritu da, eta pentsa, horretan profesionala dala, eta bere hortan utzi dugu, beraz, ondo esanda egongo da. Eta zuk OTA ordaindu duzunean, txukun-txukun aparkatu, etortzen da mutur handiren bat, uzten du bere kotxea zurearen parean, tabernara joateko, dendara erosketak egitera, amarena taperren bila, edo dana dalakoa, eta zu bera noiz etorriko zai, zure denbora gutxiago balio balu bezala, ez? Eta gaina ari dira zerbait ilegala egiten, eta askotan harro, jode, ba, ze ilegalkeri bat egiteko gogoa baldin badukazu, sartu kotxea apeaderon barruaino, edo Gernikako arbolean barruaino, edo gurpildun, aulkien plaza horietako batean aparkatu, eta eman aurpegia isun bat edo jartze baldin badizute, eta bueno, nabari zait ez da, aste hontan holako esperientzi bat eduki dutela. <laughs> Nik duela egun gutxi izan nuen horrelako bat, eta zera, bozina jo, eta han, balkoi batera atara zan andra bat, eta baina nik denbora pasa nuen bozina jotzen da, claro, ez nuen nik hura ikusi eta ez da entzuten ere. Eta ez pentsa egin zuenik jetxi eta ez, lehenengo balkoitik, nik ikusi nuen, ba, orain noa, Eta gero jetxi zen da, esan nion, a ber, lasai, ni presa gabe nabil, baina beste baterako, zuk hola daukazun bezala utzi beharrean, metro bat aurrera utziko izan bazenu, ze espazioa bazenuen, hor kale amaiera bazen, ni aterako nintzateke. Bai, baino ez nintzen fiatzen nor egongo zan, da kotxea rozatuko ote zidan. Nik, ondo dago, zure, ni potentzial horrekiko konfiantza faltak sortu du, nik hemen zai egon behar izatea, zuk ni irteteko moduan aparkatzeko aukerarekin bazinenean. Tira, ba, jo que se, ez esango dizu nik, denak ibiliko ginela inoiz bigarren filan ere aparkatuta eta norbaiti, ba, bozina joarazi horretan, baina bueno, onartuta bai maite duta eta baita maite dut eza ere. Gaur Iker Iriartek, bueno, bere lokazti propio hauetan, ba, autonomoen alde egin behar du. Hori litzateke hain lokatz, giroa, izan liteke, baina ez hainbeste. Baina parentesi artean beti dago, alde eta kontra eta kontra eta alde. Autonomoen alde eta bajaren eta absentismo laboralaren kontra. Trakatun. Ez dakit oroituko zareten eguberrien aurretik, azken aldiz etorri nintzenen, amaitu genuen edo, bueno, promesa egin nun, hurrena etortzen nintzen egunean, ba, zerbaiten alde egingo nula, ez da, edo abiapuntua edo norbaiten alde egingo nula, edo saiatuko nintzela behintzat, eta autonomoen alde, egitea okurritu zait. Ezeren aurretik, esan nahi nuke ni autonomoa naizela, eta hala izan naizela azken 15, urtean, eta, bueno, ba, lanik egin gabe bizitzeko sekulako lan pila egin beharra, dago, nire kasuan behintzat. Sarritan oso lan, ezberdinak, baina gustukoak ia denak, ez denak, baina bai ia denak, eta ia beti sormenari lotuak edo sormenetik gertu ibiltzen diran lanak, izaten dira. Baina 15 urte hauetako esperientziak eman didana, da dekalogo bat osatzeko adina informazio, ea zer iruditzen zaizuen. Hasi egingo naiz. Ados. Lehenengoa da ez gaixotzea edo gaixotuta ere lanera etortzea. Bale, egingo dugu, nik egingo dut, pixkat deabruaren abokatuarena. Uzten didazu, Iker? Bai, utzi bare ere hala egingo duzu, beraz, utzita hobeto. Ni ere autonomoa naiz, eta, ezertan hasi aurretik esan behar dizut Ikerrek esango duenaren edo itxura hartzen diot behintzat gehientxoenarekin ados egongo naizela. Nahiz eta gai hau polemikoa den eta norbaitek, antiprogresistatzat edo gu jotzeko, bueno, ba, tentazioa izan dezaken. Ez gaixotzea edo gaixotuta ere lanera etortzea ados, baino nik pixkat bainak jartzea alde horretan esango dizut ezagutzen dituela langile asko, gaixotuta ere lanera joaten direnak, ba, badakitelako ze zulo edo ze arazo sortzen dituzten, enpresan ez joategatik, edo euren, arduradunek, ba, ez dutelako ondoegi ikusiko eta pixkat, horren, beldur. Hala eta guztiz ere, ados. Segi egingo dut, bigarrena da ez minik hartzea, edo mina hartuta ere lanera Etortzea. Hor ez daukat bainarik, ze nik askotan zer egiten dudan nere denbora librean ere, ibiltzen naiz kezkatuta, kontuz, lanera joan behar da, hau egin behar duzu, musikaria zaren heinean ere eskuetan minik ez hartu, gero jo egin behar da, bai, hemen... Mendiko lasterketetan, eski lasterketetan, orain izango dugu Bandrés Carolo eta oso autonomo gutxi, oso fontanero gutxi ikusten ditut nik, eta oso arotz gutxi, danak die suhiltzaile, irakasle, kapen lana egiten duna, eta ostia, ezin du kasualidadea izan, a ber ze autonomo ezagutzen dezuen horrelako lasterketa baten parte hartzen duna, ez? Batetik, hurrengo egunean ez lukelako berdin errendituko, gainera, edo ehun miletan, edo holako lasterketetan, ez da? Eta bestetik min hartzeko arrisku horrengatik. Nik, benetan diot, gaztegotan patinatu egiten nuen, nere ziklismo entrenatzaileak, prestatzaileak neguan eta patinatzea oso ona zela eta hau eta beste eta multikirol horretan, ba, patinaia. Saiatu nintzen patinak berreskuratzen eta patinak jantzi orduko kendu egin nituen, eta ez naiz berriz ere saiatu, jakitun, erortzeko eta eskumuturrean, ukalondoan, kolperen bat hartzeko eta, beldur hori banuelako. Bai, bai, hemen pixka bat ados. Baina Goiuri, zuk ere bainatan sart zaitezke, eh? Ez que ari zarete hemen, tenis partida batean, bezala, pa, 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 eta txundituta naukazu, eh? Ni aukeran Federer. Ba, ni Zu Serena. Ez, Naomi Osaka. Vale, jarraitu egingo dugu. Gero 15 urte hauetan, karo, tokatu zain nere buruaren taxista izatea, hemen, ez dago, kotxea elkarbanatuko dugu, enpresak jartzen dizun autobusik, ba, zure buruaren taxista izan behar duzu, eta baita zure buruaren idazkari ere, neri hala tokatu zait behintzat, eta horrekin bat, tiket bai menperatzea, eta horrekin bat hankarik ez sartzea PFZ edo castellanoz IRPF beza eta abarrak egiterakoan, eta gaizki egin ezkeo isuna, ez diazue sinitsiko, baino atzo iritsi zitzaidan isun bat, eta bankura joan beharra daukat, telematikoki ezin dalako egin gaina, beraz hemen bukatutakoan bankura joan behar dut, ez nik edo nere ustez oso gaizki egin nuen zerbait konpontzera gaina, ez da? Ba, bueno, gure buruen taxista, gure buruen idazkari izan behar dugu egiten dugun jardunetik kanpo. Bosgarrena izango litzateke, ba, lana nik neuk sortzea, horretarako, ba, batzuetan behintzat ate joka aritu beharra dago, aurpegia eman beharra dago, ezetzak jasotzeko ere prest egon behar du. Seigarrena da, berandu kobratzea, batez ere udaletxeak eta direnean, ia ahaztu egiten zaizu zer egin zenuen ere, ez? Igual urterdi bat pasa daiteke, eta nik hipoteka ordaintzeko bankuak ez dit urterdi bat itxaroten, eh? Eta hemen nik ez dut baina daukat, eta ez zaitela topatu udaletxe batekin bere faktura elektronikoa erregistratzeko sistema pixkat apartekoa daukan horrietako batekin. Bai, bai. Zuk ja dagoeneko inbertitu duzu zure bizitzan aste pare bat, Bai, bai, bai. Ikasi nahian zure sistema horrek nola funtzionatzen duen eta eduki ditut holako pare bat esperientzia oso aberasgarri eta norberaren pazientzia neurtzeko Eta batera deitu, eta ez hori udala konpondu behar dizu, eta udalak esan ez hori izenpek konpondu behar dizu, eta izenpek esan ez hori e-faktur sisteman konpondu behar duzu, eta triángulo de las Bermudas bihurtzen da hori, bai, bai, bai. Horrekin pixka bat lotuta, ba ez jakitea hilaren amaieran zenbat kobratuko dudan, edo sikiera kobratuko dudan ere, eta azken hirurak lirateke oporretan ez kobratzea, 14 soldata ez edukitzea, eta azkena ausarta izatea, ausarta esparru laboralean, Diot, baina behar du ausardia puntu bat. Okurritu zait, kantuak hala zioen, guretzat berdin dira astea eta jaia, eta oso identifikatoa sentitzen naiz, oraintxe ez dakidalako zer dudan nahiago. Ostirala iristea edo astelehena. Ta esaldi horrek uste dut nahiko ondo laburbiltzen duela gaur egungo Nere bizimodua, hor nabil, ez dakidala oso ondo astelehena iristea nahi dedan, edo ostirala iristea nahi dedan. Bueno, ba, zer da bizitza, egia da gero autonomo bakoitzak bere errealitatea duela eta izango dira, asteburua oso soil eta oso atsedenerako duten autonomoak ere, bueno, Iker Iriarte ari zaigu pixkat bere esperientziatik, eta uste dut, kontatu dituenetako batzu behintzat autonomo orok nolabait euren egingo dutela. Belauniko denak orain Kristo. Baina Iker Iriarteren bueno, analisian edo parte hartze honetan bazegoen alde eta bazegoen kontra. Bai, hori baino lehenago, hala ere, gaineratu nahi nuke, ba, gure lan moduak eta edukita setosoa eta setatia izan beharra daola. Kotxean bakarrik kilometro asko egitea tokatzen zait, jende artean ibiltzea, jende ezberdin artean ibiltzea, askotan lo gutxi da, askotan galbana edo biharamun edo resaka puntu batekin igual, eta ikasi dut, 15-20 urte hauetan, ba, egun txarra daukazunean, ez etsi, ez gehiegi erori zulora, disimulatu eta saiatu hurrengo egunean buelta ematen, eta alderantziz, egun ona daukazunean berriz, ba ez konfiantza gehiegi hartu, eta saiatu hurrengo egunari adi egoten. Bai. Gero abantailak, ba, zein izan daitezke? Abantailarik garrantzitsuena izango da ziurrenik, ba, neren buruaren nagusi naizela, onerako eta txarrerako, baina baita nere buruaren sindikalista ere, nere buruari egiten diot greba, nere buruaren aurka aritzen naiz nere eskubideen alde, orduan dana norbera izateak ere, ba, claro, gero loik ez dutela egiten gauetan, ba, ez naiz harritzen. Ez naiz harritzen, eta gero gauza bat esango dizut, nere buruaren jefe izatearen esaldi hori ere, dagoeneko balizko konstituzio baten errebisioan edo Euskal Errepublika balizko baten konstituzio berrian debekatu beharko litzateke akaso, ez? Ze gaur egun azkeneko urtetan ekintzailetasuna eta zera enprendedoreen mundu honetan eta startupak eta hau eta beste, gehiegitxo ez ni nere jefea naiz. Pantomima full bat egongo da horrena seguro, ez? Pixkat, ekintzaile bere buruaren jefe den horren inguruan barre egiten, ba, bai, esaldi hori errebisatzeko modukoa. Ez daukazu nagusi putakumea edo, ostia, putakumea da norbera. Zu zeu zara zure nagusi putakumea Iker. Bai, exactamente. Orduan, ba, hauxe. Bia, ez dakit kamarak hartuko duen edo Iñigo. Hauxe die nere adibidez azkenengo bi astetako agenda fisikoa literalki ikusten duzue. Hau orain dela bi aste eta hau lehengo astean. Irrati tradizional bidez entzuten ari diren entzuleentzat, beteta dago boligrafo markaz, lepo kolorez beteta agenda. Dudan, gauzak, ba, horrelaxe bizi naiz, hil amaieran, hipoteka eta gainerantzekoak patu ahal izateko. Iñigok esan duena, denda bat edo taberna bat daukan autonomo batek, ba, ziurrenik beste modu batera ikusiko du dena, edo elektrizista batek, edo arotz batek, ba ez dakit. Baina hori uste dut gaina, ez naizela bakarra edo gertu xamarreko zenbait lagun eta zorionez identifikatuta ere, sentitu zaitezketela, ez? Ba Iñigo edo Oihana, hori zu hainbeste igual ez, baina bueno, iruditzen zait hemen egon gaitezkeela. Bai, Oihana eskakiatu egin zaigu, eh? Oihana eskakiatu egin zaigu hemen, bai, bai. Ardotu ginenik ez da. Bai, gainera nire autonomo izate horren zentzu handi bat, ba, bada musikari izatea, eta horrek erabat lotzen zaitu asteburuarekin. Nik askotan, zera, nekez edo zalantzaz deitzen diot lana musikari, baina halaxe da, bai, lana da, eta zu gaur gauean lanera joango zara, oholtza gainean egongo zarelako, baina nik gaur libratzen, bueno, zazpietan bukatuko dut, baina gaua behintzat libratuko dut, eta ni bai ez naizela lanera joango. Oraindik gorputzak aguantatzen baldin badit behintzat, ba, oholtzaren Behekaldean egongo gara. Bueno, espero dut, niri ziurtatu didazu halaxe izango dela, eh? Bai. Bueno, hemen ari gara gozatzen, Mister Eleizegi, ba, Joseba Tapia eta Koldo Izagirreren lan honekin. Bueno, nik uste ekuazioan sartu ere, ba, sartuko dugula Arkaitz Miner, ez? Hirukoak osatutako disko eder honekin. Baina Iker, uste dut orain bai, kontra horretan sartu behar dugula azken 4 minututxo hauetan. Nolabait, astea hola aho zapore, mikaztu xamarrarekin agurtzeko. Ba, beste muturrean zein daude edo zein daudela sentitzen dut nik behintzat. Funtzionarioak, enpresa handi eta entzutetsuetako langileak, langile finkoak, irakasleak. Eta datu kurioso bat emango dizuet. Euskaldunok langile finen eta gogorren eta fama daukagu, ezta? Bai, hori gure mitologiatik eta bai, jentileen garaitatik datorkigun zerbait. Fededun, zintzo, langilearen etiketa hori, ezta? Ba, bueno, konsideratuko bagenu Euskadi, Baskongadak, Gipuzkoa, Araba eta Bizkaia, Espainiaren parte direla, Euskadi da absentismo laboralik altuena daukan lurraldea Espaini guztian. Ara? 8,6%. Eta bataz bestekoa, 6,6koa da. 2 puntu gorago gaude Euskadin. Espainian dauden bataz bestekotik. Eta gauza kuriosoa, absentismo laboralik txikiena daukaten lurraldeen artean Andaluzia dago. Eta gure begietatik ez, Andaluzek eta beti alper, eskakeatzen direnen eta fama eduki dute, ba, gero datuak izaten dira, ba, pentsa dezazuen, iaz, azken 3 hilekoan, 2025ean, ia 90.000 pertsonek huts egin zuten euren lantokian. Jakingo nuke gustura zenbat ziren autonomoak, 90.000 horietatik. Gero, a ber, argitzen dizkiazuen pare bat zalantza. A ber, bota. Baja hartu egiten da, edo eman egiten du medikuak, edo ezberdina da herri txikietan, edo hiri handiagoetan, eraginik ba al du medikua ezaguna izateak, edo inkluso zenbait herri txikitako kasuan laguna ere izaten da medikua. Beti zalantza edukitzen dut, a ber, baja hartu egiten dan, medikuak ematen du. Baja batzutan eman egin eman egiten dizute, beste batzutan eskatu egiten duzu. Baina ezezkoa esaten badu medikuak, Hori da, ez ez duzu bajarik. Ez. Orduan eman egiten dizute. Bai, baina gerta daiteke, bai, uste dut hemen bi jarrera daudela, aizu, baja emango dizute, ez, baina lanera joan behar dut, ez, zuk ezin duzu lanera joan, hau eta beste duzulako, eta medikuak inposatzen du, edo, etorri naiz baja eskatzera. Eta medikuak baloratzen du, bai ala ez. Pentsa, nik esango dizuet adibidean, nire ezagun bati medikuak esan zion, barkatu, baino zuk jada ez duzu baja bat behar, zuk sindikatu bat behar duzu. Bai. Halaxe esan zion. Eta, bastante interesgarria iruditu zitzaidan. Ze, benetan, pertsona honek, ba, medikuari kontatzen ziona zan, bere lanpostuan zuen jazarpen, egoera bat, bere lan eskubideen errespetatze eza, eta ari zen nolabait, bueno, guzti horri ihes egiten, mediku baja baten bitartez, eta gaizki sentitzen ari zelako noski, baina medikuak esan zion, hau hilabete daramazu bajan, uste dut hemendik aurrerako bidea ez dela baja medikoa, baizik eta zure lanpostuan, zure baldintzak eta zure egoera eta errespetatzea, eta horrela esan zion dago. Irakasleak adibidez, badira nik luparekin begiratzen ditudan kolektibo bat, zenbat irakasle egoten dira bajan, oporrak iritsi arte, eta oporrak iritsitakoan, eguerrietan, aste santutan, udaran, alta hartu eskiatzera joateko, edo Australiara surf egitea, Bida, eta ez dago sindikaturik nahi nuke hemen hor eskua sartu duenik, eta ez sartuko Nahi nuke hemen duenik. deabruaren abokatu izan, baina ezin dut, ez daukat. Ukaezina den zerbait da, eta uste dut honi buelta eman behar zaiola, eta are gehiago baja luzeek nola ekainaren 15ean alta jasotzen duten, oporrak kobratu eta irailaren 20an lanpostuan egongo ez den irakasle interin horrek itxaron behar duen berriz ere baja hori eta nor kokatu, hau gertatzen da asko ez, gehiegi. Sindikatuak nun daude? Ze nora begira Ordezko daude? gaixoak. Bai, ordezko gaixoak. Eta uste dut hemen ez dagoela ez baina eta ez ñabardurarik. Baina eguerdiko 12ak dauzkagu, Iker. Bukatzeko, bai, ba, enpresa handietako zenbat langile hartzen du baja, ari naiz, ez dakit, hemen gertu xamar dauzkagun, CAF, Irizar, Ampo, Eta denboraldi luzeak egin bajan, ba, lanerako moduan daudenean, ez? Ba, zenbat zikloturista dago, ziklista profesionalek baino gehiago entrenatzen duena, diru publikoak subentzionatuta. <laughs> Asko ikusten ditut karreteran. Beraz, ba zer pentsatua ematen dit. Eguerdiko 12ak, Bueno. lokatz gehiagorik ez gaurkoz, baino gehiago egongo da. Bankura noa, isuna ordaintzera. Iker Iriarte, laster arte, aio. Entzuleok bagoaz azken ordukoaren txanda, oraintxe informazioarentzat txanda hementxe Naiz irratian, eta gu astelehenean ba, izango gara bueltan, ba, goizeko 10:05ean, zuekin kafe hartzeko Goiuri asteburu ona pasa. Berdin. Oihan, asteburu ona pasa, agur, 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 agur. Keep calm and bigarren kafea.